Bai. Entzute idazu, ez da? Eguerdion, egunon. Bueno, esango nuke hasiera hontan Euskal giroa bezala ikusko dugu gurekin gaur lankide izango dugun Anitz Kalonjek gurekin bat egiten duen aipatu dudan honetan. Manu Meritxalar naiz eta Gipuzkoako Arraun Federazioaren eskutik gaurko Gipuzkoako emakumezkoen eta gizonezkoen txapelketak eskaintzeko asmoarekin, hurbildu gara Orio inguru honetara, eguraldia behintzat ez da itzaki izango itsasoaren egoerari dagokionez, ilun, bai, baina honek ere badu bere xarma, badu bere edertasuna, oraindik eta gehiago ikusita urak bare daudela, plato, eta behintzat alde hortatik aitzakirik ez dute izango, ez gaurko arraunlariek bere lanak nahi eta alduten moduan egin ahal izateko. Gipuzkoako txapelketak izango direla aipatu dizuegu. Jada, Bizkaikoak ere jokoan izango dira, 5.556 metroko eremuan arituko dira gizonezkoak. Emakumezkoak ziaboga bakarrera lehiatuko dute, bigarrenak izango dira gainera. Bigarrenak izango dira lehen da bizi gizonezkoek lehiatuko bai dute. Berala eskainiko dizuegu kale sosketak eskainitakoaren arabera ze ordenetan irtengo diren kale txanda bakoitzean, kale sosketak emandakoa ere berehala jakitera emango dizuegu. Gipuzkoako gizonezkoen 54. txapelketari buruz ari baigara. Hasierako urteetan ez da datorik ez dago eta orduan gureak zera garaibateko lagunen batekin eta berak pasatako datu horiekin, Xabir Lauzirik Astrobo handiaren datu horiek ikusita, badakigu Kontxan eta estatuko txapelketan ze Gipuzkoako taldek parte hartzen zuen, ondorioz Gipuzkoako txapelduna izango zelakotan beste datorik ez genuen ez, horrela izendatuak izan dira rankinetan. Eta kontua atzera begiratuta, lehendabizikoa 1967an jokatutakoa izan zen ura, Hondarribiak irabazitakoa hain zuzen ere, gero Lehorte handi xamarra izan zuten eta 2004 urteraino ez zuten berriro garaipenik lortu. Hori bai, hortik aurrera motorra arrankau eta 15 aldiz lortu dute Hondarribiakoak Gipuzkoako txapeldun izatea gizonezkoen mailan. Ranking horretan Oriotarrak ditugu bigarren postuan 12 garaipenekin eta San Pedrotarrak hirugarrenean 9 garaipenekin gizonezkoei dagokionez, emakumezkoena gero xeago aipatuko dizuegu, aipatu bezala emakumezkoen txanda edo lehia bigarrena izango baita. Anitz Kalonje, eguerdion. Kaixo, egunon. Zera esan dut, Euskal giroa bezala izan dezakegula, behintzat hemen ohiko xamarra izaten dena, ez da? Hola eguraldi tristea itxuraz, baina behintzat arraunlariek bere lanerako aitzakirik izango ez dutena. Bai, da ez, lainotu ikustea, hemen Getariko xaguare justu ikuste deu. Eta hola, euri langar pixkat ere. Baina ondo eta polita ez, bestelak epaili barren irratiko lankidea azarretuko zaigu. Bai. Hori, euri langar pixkat, baina haizea apenas ez, eta itxasuare nahiko lasai ikusten da, orduan arrauneako egia esan, giro egokia. Bai, eta, lanerako prestatzen hasiak ditugu lehen txandan, irtengo diren ontziak kale sosketak emandakoaren arabera, bigarren kaletik Zarauzkon bata izango dugu, hirugarrenetik Larun Kosta eta Ibaika, Horeretako taldea, hirugarren kaletik. Zer diozu, itxuraz, oraingoz behintzat, eta egoera ikusita, ez dirudik kaleek eragin handiegi izan dezaketenik, ez da? Ez, hemendik ikusita behintzat, hoxe, ez dago... Gaina hemendik eroso ikusten da, eta urduritasun gutxiagorekin, ez da? Bai, hori bai. Eta ez, hori bai, itxasua lasai ikusten da, olatua apenas dago, eta hori, kaleen artean ere
diferentzi gutxi. Itxuraz ikusten Itxuraz, dugu. oraingoz, Ze bai. Gainera punta hauek korrontek eragin handi xamarra izaten dute, bertakoek ondo dakiten moduan, ontziak nahiko lerrokatuak ikusten ditugu, eta itxuraz une batetik bestera. Hortxe, Elias Arruebarrena epaile lanetan ikusten dugu, azken baieztapenak eskatu, eta ea, bandera noiz hastin, bandera txuria, okei, lehorretik ere altxatu dute, ja, lanean ditugu lau ontziak, Zarautz bigarren kaletik, Larun Kosta hirugarrenetik, Ibaika laugarren kaletik, 20 segundoak igaro arte estropada geratua izango da matxuraren bat edo ez ustekoren bat gertatuko balitz, baina estropada ja da, balekoa da, 20 segundoak bete dira, lanean hiru taldeak, ez dizut estu hartuko hasieratik, ez dizut eskatuko nor doan aurretik galdetzea, erreferentziek ere eragin handi xamarra izaten bai dute. Bai, bueno, haindik ere gaina ez dugu gehiagik ikusten, ez? Eta bueno, esan dezuna, hemendik ere perspektiba ez da honena, eta beira, ben aireko iruditik ja ikusten egia. Bai, eta zoragarria alde hortatik gaur eguneko tresneriak eskaintzen dizkiguten argazki hauek, Bai, egia esan. Ontzi barruan ere sartzen dira momentu batuetan, eta bueno, itxuraz, bigarren kalea izan daiteke agian branka erakusten ari zaiena aurkariei. Bagatxo txikia ere badagoela, hemendik ez da askorik nabaritzen, baina uretako plano batzuk ikusita ontzien branka zertxo bait ikusten dugu, aidean. Bai, moituen dira pixka bat. Eta hasi bezain proto haizea ere esango nuke gora egiten hasi dela. Baliteke. Bueno, nik bintzat pixka bat, edo urduritasuna izango ote da? Baliteke hori ere izatea. Demoraldia ofiziala gaurkoarekin martxan jartzen baizaigu, ez da? Bai, hori da, ez? Gaur da pixka bat, hori, lehenengo estropada, lehenengo benetako froga, ez? Aurretikan, ondia udaberri, negualdean ere frogatxo batzuk, eta baina, horri ikusten denak ez du ezer adierazten, gero denboraldiari batia. Izpi bat, abian, nundi jun daiteken bakoitzan. Hori betikoa da, ez, emaitza hauek ez dute balio, ez dakit, hauekin ez da gero irabazten, ez, baina hauek irabazi egin behar dira, eta normalean demoraldi atarien irabazten dutenek ere, gero errepikatzen egiten dute demoraldia maiera. Baina, nik uste gaur ikusiko dela, pixka bat, benetan nun dauden ontzi bakoitza, eta honek markatuko dula hori ez, datorren astean ere Euskadiko txapelketa dago, gaur azkenen plazak jokatzen dira, hemen jendeak... Bermeoko arrauntaldearen 50 urte aurrena dela, eta... Hori da, eta gaur edin horrek ez dula ezer aldeiten utziko, ez, hemen egun horretarako plazak jokatzen dira, eta garrantzitsua da. Lau lehenek lortuko dute Euskadiko txapelketan parte hartu izateko eskubidea. Estropada, gizonezkoen estropada izanik, lau luzetara jokatuko da. Alde hortatik gainera, hasieratik hasi behar nahi ez du hartzen. Ez, estatuko txapelketari buruz, azkenean, itxuraz, eta ikusita, Kantauri itsasoan gehiengo batek bi luzetara lehiatzen dutela emakumezkoen mailan, Estatuko Federazioak ere onartu du txapelketak bi luzetara jokatzea, bazan garaia. Ez dakit hori da nik behintzat pentsatzen dutena. Bota, heldu jok. Ez dakit, ez, betiko eztabaida da, eta nik uste komplikatua dela, ez, alde batera jartzea. Zuzer zara, lau luze egitearen aldekoa? Ni naiz dena berdin jokatzearen aldekoa. Baita ni ere. Hau da, ligak eta autonomikoak eta provintzia artekoak bi luzetara jokatzen badira, uste dut estatukoa ere, horta jokatu beharko litzakela. Baina kontuan izan behar dugu, Galizian beste modu batera jokatzen dutela. Ordu hor dago pixka bat, bai da berdintzea kontua, baina nik ere esaten dut, haizu, zergatik bi edo zergatik lau, guazen iruta jokatzea, ez? Edo guazen berdintasuraren aldeko beste aldarrikapen bat egitea. Materiala ere egokia izatea emakumezkoentzako, bai pisuetan, bai neurrietan, zergatik emakumezkoak izaten dituzue hain baldezio gehiago besoan goikaldean, bularrean bat eta beste, alturan ez direlako horren egokia zuentzako
traineruak. Bai, Hori ere azkenean iruditzen zait berdintasunaren aldeko aldarrikapena ere izan beharko litzakela, ez da? Bai, eta ni beti pentsatu dut, ez? Zergatik pixua botatzeakoan ez da bola berdina izaten gizonezkoena eta emakumezkoena, por ejemplo. Bai, eta beti pentsatu dut, ez? Eta traineru hauek egin da daudela pixu batzuentzako eta gorpuzkera batzuntzako eta hemen gizonezkoek ere aldarrikapen hori egin dezakegu, ez? Bai. Neurri berdinak dira orain erabiltzen direnak edo 100 edo 150 urte erabiltzen zirenekin. Ikusiko zenitun garai bateko argazki horiek hankekoak bakarrik zijoazenak. Bai. Eta danak barruan sartzen ziren. Sartu hain 1,80 inguruko 13 tipo. Bai, aber ze leku geratzen zaizun. Gorpuzkerak ere asko aldatu dira eta modua ere asko aldatu da, ez? Oain oso atletikoa da eta asko aldatu da. Bai, txuletak eta denboraldi amaieran. Bueno, guazen horren iriltzea, ze goiza luze izango dugu eztabaidarako. Aritze. Bueno, hortxe ikusten ditugu, bueno, haizu, ze esango dugu, ia bizilagunen arteko lehia polita ikusten ari garela, ez da? Zarauztarrak zertxo baita aurretik sartu dira, ea denbora horiek berehala jasotzen ditugun, baina argi ikusi da aurretik sartutakoak direla, eta Ibaikak ere laugarren kale hortatik maniobra egin du, 5 minutu eta 29 eta 30 segundo inguru erabili dituztelarik, behin-behineko denborak eta olako garrantzirik ez eman guk emandako denbora hoi, referentziak besterik ez bai dira. Bai, hori esandakoa, Zarautz eta Larun Kosta bate-batea sartu dira ziabogan, eta badirudi txanda hontako lehia behaien artean jokatuko dela, ez? Ibaikaia lehenengo luzetik atzea xamar gelditu da, eta uste lehiatik kanpo dagola erabat. Bueno, alegintzen ari ginen denbora horiek alik eta azkarren jasotzeko bidea egiten. Bueno, beste bide bat ere egin dugu. Hementxe denbora. Hortxe ditugu, bai. Denborarik laburrena, Zarautzek, aipatu bezala, 5 minutu eta 4 segundu. Segundotxo bat gehiago behar izan dute Larun Kostakoek, eta 5:22 denbora markatu dute, ondorioz 16 segundo gehiago, 17 segundo gehiago Ibaikakoek. Zarauztarrek baino, enbatakoek baino, bigarren luzeari ekin diote, eta lehen posturako lehia horrek berean jarraitzen duela, aldea handirik ez dirudi, dagoenik bien artean, naiz eta Zarauztarrak diren aurretik datozenak, ez da? Hala, iruditzen zait. Ez dakit, bai, irudi honek... Ikusten dugunaren arabera, bai. Irudi honek pixkat, igual, zehatzen du, baino... Ez dakit Lapurdik ez dute pixkat aurre hartu, eta... Igual bai. Bai, ez da, igual oso... Ikusten horregatik gustatzen zain niri beti emakumezkoen bat lantaldean izatea, guk berehala botatzen bai ditugu eta zuek normalean pixka bat gehiago aztertzen duzu, eta zehatzagoak izaten dira. Deira horrera ikusten da. Bai, referentzioetan oraindik eta garbiago. Hemen badirudi traineru bateko aldea edo badutela, baina ez da igual ere ez oso referentzi zuzena, ez beti de pixkat engainatzen dulako, igual... Ez dakit. Ez nik esan, lehen ere bota dut, osea, orain, errexago, ni bai, Lapurdikoak iruditzen zait zertxo bait aurre hartzen ari zaiotela Zarauztarrei. Lapurdik gora bera desenteak izan zituen denboraldi amaieran, baina itxuraz Mikel Portularrumeren eskutik ondo ekiten ari zaiote denboraldiari eta gogotsu heldu. Eta, haizu, hainbestian, ez da? Bai, eta, gaur bezalako egun batian ere, badakizu, hau arrauna da. Badakizu non zauden eta badakizu txapelketa irabazteko ze aukera dituzu, baina, zure txanda irabaztea ere, uste dut oso garrantzitsua dela, eta... Bakoitzak bere aurkari eta bere helburuak jartzen dizkio bere buruari. Hori da. Argi dago, Eta luzen zehar nik esango nuke alde areagotzea lortzen ari direla, iparraldekoak. 8 minutu eta erdi estropadari zera eman zaionetik, gogoratu Gipuzkoako txapelketa jokoan, 54. gizonezkoen Gipuzkoako txapelketa, Zarautz, Lapurdi eta Ibaika ditugula, 2, 3 eta 4 kaletatik. Urrengo txandan horrela irtengo dira beste 3 partaideak Zumaia lehen kaletik, Pasai Donibane bigarrenetik eta Pasai Donibaneren alboan San Pedro Tarrak izan behar. Eta Pasai San Pedro 3. kaletik irtengo zaigu. Eta 3. txandan, teorian favorito nagusiak, Getaria
bere xagua gero eta ia gutxiago ikusten ari garen Getaria lehen kaletik, Orio bigarrenetik, etxekoak gaur favorito nagusi bezala irtengo dira, Hondarribia hirugarrenetik, azken 5 urteetan garaile izan direnak bata bestaren atzetik, hirugarren kaletik, eta Donostiarra izango dugu 4. kaletik. Lehengo asteburuan Mutrikun erakutsitakoaren ondoren, oso kontuan izan beharreko taldea ere, ezta? Donostiarra. Bai, eta denboraldi aurrean indian estropadetan ere, aurria markatu dutenak izan dira Orio eta Donostiarra, ez? Eta, esan dezun bezala, azkeneko txanda hortan daude gaurko favorituak, eta ez bago susta hundirik, marko luke ere gaurko txapelduna. Bai, ez usteko hundirik ez bada bintzat, itxuraz, hortik irten beharko litzake 54. Gipuzkoako txapelduna, beste guztien baimena eta errespetoarekin. Tresneriak eta txukuntzen eta tontzen ari naiz, langarroa gero eta gehiago eta gauza paperak eta guztitzen hasi zaizkigu. Eta ea behar bezala amaitzen ditugula. Bueno, bigarren Ziabogarako prest, eta bai, argiago eta hortxe, iparraldekoak ja, 10-13 inguru, ja, 10-15. Bueno, behin-behineko denborak berriro ere diot, eta goiza guztian zehar kontuan izan guk asera batean emandako denborak, guk gure tresneriarekin harturikoak direla, baina gero epaileen denbora ofizialak edo behintzat baliagarriak jaso eta bere arazkiniko dizkizuegula. Ziabogan arazorik ez dute izan, eguraldiak ere horretarako sailkatze problemarik ez dizkiete lortu, eta bigarren luzeari ekiten ari zaite Ibaikakoak horretakoak ja, 50, hortxe, 59, Bai. Hauek ere arazorik ez dute izan 4. kale horretatik, eta ekin diote hirugarren luzeari. Guazen pasadizkigute fitxatu dugun lankide berriak epaileen denborak, Lapurdik 10-12, 10-15. Zarautzek eta Ibaikak 10-59, ni baina finago ibili zara. Ezkerrik asko. Bueno, hemen lehia ikusten ari gara lehen postu horretarako, hirugarrena iruditzen zait nahiko finkatuta dagoela, gauza rarorik gertatzen ez bada, ezta? Bai, akigu ere Ibaika taldea palagoa dela, eta gaur beraiena itea etorri dira noski, eta argi dago bukaera arte dana emango dutela, baina lehenengo luzetik ja atzean gelditzen jundia, eta sorpresa handi batean marko litzake guain, estropada buelta emateko, ez? Nirekin ez direla, zarretuko nire herritarrak, baina taldea pala, gizonezkoetan, emakumezkoetan, bai. Errespetoa sortzen duen talde horietakoa dugu, ez da? Bai. Historiara begiratuta, eta Gipuzkoako txapeldun ere behin izan dakoak, zerbait. Bai, azkenen herri bakoitzean ere igual ez, alde batea, bestea, egia da, errenterin emakumeen traineruak izan dula indarra handiagoa mutilenak baino ez, igual inguruan ditun herrietan ere... Errenterin nahiko bereziak ere, eta neskak ez dizut kontatuko. Hori esatez badut etxe, ez naute, bueltatzen utziko eta... Baina hori, emakumeen traineruak eduki ditula oso urte onak eta goi mailan, eta baina ere berriz goi mailan daude, agian ez hain talde indartsuekin, edo nik uste ere orokorrean emakumeen arraunian ere, talde guztik asko indartu diala eta horrek ere markatu ditula diferentziak. Batzuk gehiago, besteak ahal izan duten neurrian, zerbait gutxiago, beste batzuk ia ezerre, talde apalagoak eta posibilitate gutxiago izan dituztenak, edo hortan sartu nahi izan ez dutenek ere, bere neurrian bakoitzak, baina hori ere aipatu behar genuen. Bai, eta nahi iruditzen zait ere, mutilen arraunian ere, olako talde apalak egotea, jarraitzea eta azken finean beti esaten da, goi maila egoteko beko maila egomar da, ze goi maila ez da existitzen bekorik gabe. Eta, rekonozitu behar dela talde hauek egiten lana ere bai ez, eta honea etorri eta usartu eta atera beraien mailatik gorago dauden jendeakin eta lehiari eutxi eta denen lana rekonozitu behar da. Dudarik gabe eta txalotzeko bada. Baina zergatik traineruan hori gertatzen da, eta trainerietan esaterako ez da horlak hori gertatzen, eta orain dela urte batzuk badara mantzagu ez da bai da horiekin, ez da? Zenbat talde kuko egiten dioten, bat eta beste,
logika horrei jarraituta ere, traineruan txapelketan parte hartzea ere litzake horren logikoa izango, ezta? Pizka bat ziriga sartzen ari naiz, eta baten bateke, ez, baina trainerietan onartzen baldin badugu, zergatik ez da egiten trainerutan? Uko egitea, badakit ez dugula ezer egingo, ez garaterako. Bueno, alde batetik egon daiteke hor kontxako karamelua, ez? Azkenian, horixe nahi nun botatzea. Nik uste hori dela arrazoi arginetako bat gaur honea etortzeko, ez? Honek aukera ematen du, beste baldintza batzuen artean, Gipuzkoako txapelketan parte hartzeak ere, ematen dizu aukera, gero kontxako sailkatze estropadan parte hartzeko, ez? Eta, nik uste Gipuzkoarrek batez ere, hori da dugun gozokietariko bat, ez? Hori da, bai. Gipuzkoarrak izateaz gain. Bai. Bizkaitarrak uste dut Bizkaiko txapelketa jarraitzen ari direla. Seguro eski baietz. Ez dut uste Gipuzkoarrek bida, egun goianik aurko unian. Bueno, aurrera doa estropada eta hirugarren ziabogara hurbiltzen ari zaizkigu, Garmendia enbataren patroi, veterano laguna, Xarpas familiako patroi, prestatzaile eta betidanik arraunarekin murgilduta izan den laguna, eta sarria, iparraldeko ontzian, brankaz itxuraz zertxobait parekatu ote diren, guazen orain erreferentzi baliagarriagoa hartzea. Bai, Zarautz berriz badirudi pixka eta aurreatu dela, ez? Lehen ziabogan brankaz hartu diete eta hontan, ja, amabos berrogeita bat, ja berrogeita bi, segundu bateko aldea. Guk hartutako erreferentzi ez ofizial horren arabera, baina iruditzen zaila lapurdikoak hobeto giratu dutela eta momentuan ja zertxobait parean edo aurretik jartzea lortu dutela, Eta errekondoren agindutara datozen Ibaikakoak, oraindik ere segundotxo batzuk beharko dituzte, itxuraz, laugarren luze honetarako emozio pixka bat egon ditekela. Bai, honek erabakiko du estropada, eta beste biluzeak eolaxio jundia egia zen. Eta Garmendiak izango aldu azken emaitza horretan eraginik. Eremua eta guzti ingurua ezin hobeto ezagutzen duen patroia dugu. Bai, esan daiteke hauek etxean jokatzen dutela, ez? Etzazula, dudan jarri? Bai, hori, azken emeien entrenamentu eremua ere hauxe da, eta... Hortxe, Ibaika. Ja. Hamasei hogeita emeretzi, Xabal xamar hartu dute gainera ziaboga, ere arazorik ez izateko, atzetik joan da hori bakarri falta zitzaien, ez da? Bai, hori da. Estutzea eta... Bai, arriskatzeagatik gero berriz rektifikatu berriz. Hementxe ditugu, Zarautz Lapurdiri eman diote lehendabiziko postu hori, 15-berrogeita bat. Enbatak, Zarautzak eta Ibaikaren denbora, 16-26. Eta hauen lehia orain gertu-gertutik jarraitu beharko dugu, ezta? Bai. Itxuraz arrokeri gutxi. Ez, biontzia pare-paren, eta... Hortxe dituzue denborak. Osondo, ezkerrik asko. Antolakuntzatik Orioko lagunak zera jakitera eman digu. Kaleak errespetatu behar direla. Bakoitzak bere kaletik sartu behar duela, dato esanguratsua, batzutan patroiek ere izaten bai dituzte ere... hankasartzetxoak, baina garesti ordaindu daitezkeenak, kale azken luzean hartutako norabide eta buiak bere lekutik ez ustearekin, ez da? Bai, hori, 20 minutuko estropada ondoren, nimena iritsita okerreko nire galdera zera da, orain Garmendia zeari da, bigarren kaleruntz sartzen gero zertxobait barrualdera enfilatzeko, ze orain metro gutxiago daude lehen baino bien artean, Bai, ematen du elkartu indiala, eta batez ere Zarautz izan dela pixka bat kanpora... Eta sarri esku altxatuta ere ikusi dugu, ez? Bai, hemen distantzi gutxi dago bion artean, oso gutxi. 5-6 metroko aldea besterik ez da izango, bi taldetako arraunen artean. Agian hor pixkat eutxi, hor nahi dio bigarren kale horri pegatu gero bukaera hortan, kalea errespetatu behar denez, ezin izango dute iparraldekoek lehen kaletik sartu, eta lehen kalete, edo bigarren kaletik doazen zarauztarrak erdialdera hartu, eta gero barrualdera enfilatuko dute seguruenik, baldin eta korronteak ez badie markatzen norabide horretan jarraitzea. Bai, hori da, ez? Baina, hemen tendentzia bai da pixka bat, hori olatuak beti bultzatzen zaitu pixka bat. Hori izaten da ohikoena, ez da? Bai, eta hola ziarka bezala dagoenez. Epaile azur, xerifa iritsi da. Ea, pakeak
ezartzea lortzen duen, ezta? Bai, bueno, nik Eliasek. uste nahiko distantzi badagola. Bai. Zarautzez bada gehiago. Baina oso ondo pegatzen. dago, Ez, denborarekin eta lasaitasunez, eta urduritasun askorik gabe hurbildu eta esatea, mutilok, Bai. Aurrea. Esan duen bezala, igual ez dira... Bueno, haizu, inork ez daki, ez? Bandera agian ere hemen jokatzen ari da. augiagoak ikusitakoa gara. Horregatik, eta, bueno, garrantzitsua da. Baita eremu hontan ere. Bai, garrantzitsua zure txandan irabaztea, eta... Zarautzen erreakzioa, Bai, baina aurreratu dela dirudi, ez? Eta traineru erdi bat edo... Bai, ez dakit, momentu batzuetan iruditzen zait dagoen baga apur hau ez ote dauden hobeto aprobetxatzen. Bai. Nik sensazioik daukate, eta bueno, agian gaizkak egin duen norabide aldaketatxo hori, oain mesedetako erabiltzen ari da. Baina orain erreakzioa ikusten ari gara Lapurdikoen aldetik, erritmoa gora eta jo datoz, Minutu azpiko lana tokatzen zaie eta... Zarauztarren erreakzioa... Aizu, lehen estropada honetan hasi gara ja, emozioarekin, eusten ari zaiote, enbatakoek. Nik uste dut Garmendiak hartutako erabakiarekin asmatu duela. Bai. Eta lortzen ari direla behintzat abantailarik ez izatea, hirugarren kaletik dijoazen iparraldekoak. Bai, eta esango nuke traineru bateko diferentzia atera diotela, eta argi sartuko dira. Agian traineru eskaxa, baina bai. Ea, guazen, enbata, Zarauz, ja! Eta, bai, ja, traineru txikia ez, ederra. Bai, traineru luze bat, atea diete. Eta Ibaikakoak oraindik ere lanak amaitzear, berehala jasoko ditugu, espero dugu, denborak berehala jasotzea, ez zait iruditzen arazorik izan denik, eta iruditzen zait Ibaikakoak horretakoak iritsi bezain pronto bandera txuria altxatuko duela epaile jaunak. Bitzat, horrela ez izateko arrazoirik ez zait iruditzen egon denik. Ba, ez da aparteko ezer. Hortxe, bere lanean, erritmo askorik ere ez dirudi daramatenik, hauek ikusi dute, egin dute gaur egin beharreko lana, eta bere helburuak suposatzen dut beste momentu batzuetan izango dituztela. Gaurkoa etorri eta estrobada jokatu eta horrekin nik uste bukatuko dutela. Kae bigarren mailan arituko dira. Eta gainera urten nahiko goiz, buruz ari naiz, baina iruditzen zait ekainaren erdialdea edo lehen estropadakingo dara. Bai, normalian KE Liga eta ETE Liga, hori Eta, ja! Amaitu dituzte bere lanak. Juanen inguruan edo hasten da, eta hori, 20-21... Bai, baina normalean Madalena inguruan egiten zuten errenderian estropada, herriko festak direla eta ez direla. Bueno, hemen ditugu denborak, eta garaipena Zarautzek lortu du, 20-28. 80, horixe da. Bai, hor ikusten ari zarete pantailan, iparraldekoak, Larukostak 20-42 lau segundu, traineru luzea, aipatu bezala, eta Ibaikakoen demora 21-55-49, hemen bideo finixen beharrik ez da izan, hortxe, ikusten dugu Zarauztarren amaiera, zorionak, txanda irabazteagatik, eta erakutsitako maila horregatik, eta Lapurdikoak ere gustatu zaite, lehiakor ikusi ditut, eta denboraldi amaieran izan zituzten gorabera guzti horiek itxuraz baztertu dituzte, eta lanerako, lehiarako prest daudela Portularrumek prestaturikoak gaur ikusitakoaren arabera esango nuke. Zer irakurketa egiten duzu zuk, Lize? Bueno, aipatu bezala, Zarautz eta Larrunkosta maila berdinen ditugu, eta bueno, lehia izango dutela beraien liga hortan ere, gaur ikusi da, oain hau aurretik, gero beste aurretik, hor pare-parean ibili dira. Ontze lehiakorra, ze gainea Zarauz, KE Liga horretan, ez dut esango oiar nagusien artean dagoenik, baina ez da oiar nagusi hoien gandik urrutiegi. Ez, eta, bueno, eta... Bandera hainbatetan ikusi ditzazkegula iruditzen zait. Bai, eta urtero ere bakizu aldaketak daude, eta urteen pixkat ikusi berko da nola hasten dien traineruak, ez? Bakoitzak bere aldaketak eta bere estrategiak eta nola prestatu dituen neguan zehar.
eta bueno, entrenatzaile aldaketak eta gauza horiek ere asko eragite dutela. Eta gainera, ia, arkatza, lapitza lurrera joan zaigu. Zer azatera nindoan, gainera, hemen nahiko traumatiko izan zen, hasiera batean batek jarraitu bertzuela, Jon Sarsamendik entzuzen ere, Jon Sarsamendik Bermeoko deia jaso, eta hortxe ibili izan bera ere lagundu nahirik taldea ez umerso usteagatik, eta gora bera batzuk izan ziren, eta horiek ez dira baldintzarik aproposenak, normalean denboraldi batei egiteko, ez da? Ez, eta gero arraunlariei behai ere suposatzen die. Horregatik diot, arraunlarientzako suposatzen duenerako. Zuri, bazkenen fisikoki ez du eraginik, baina, emozionalki eta taldea eramateko eran, eta gauza hauek asko eragiten dute. Eta momentu hortan jarraitzeko, ez jarraitzeko, gaina denboraldi amaieran ondo bakizun bezala, ia guztiok pentsatzen ari gara. Pikuta, nik ez dio jarraituko bat, eta holako gora berek, ez dute gehiegi erakartzen. Ez dute laguntzen eta taldea eusten ere lanak izaten dira. Eta badirudi, hori guztia zehatu dutela, ez? Gainditu dutela eta irakutsiko dutela urten ere talde lehiakor bat atea daitekela uretara eta burrukatuko dutela, noski. Ez direla ez bat eta ez bestea aurkari xamurrak izango, eta edozein momentutan aurkariari ahoskada eta disgusto emateko preste egongo diren taldeak izango ditugu. Bai, argi eta garbi. Eta aurrera doan moduan gainera horren inguruan ere galdetuko dizut. Nola ikusten duzu, talde hauek arituko diren liga, KLN mailako liga horretan itxuraz eta iazkoa ikusita badaude talde batzuk sendo xamar aurkezten dituztenak bere buruak, baina ikusi beharko dugu, nondik nora doazen, baina pixka bat guzti beharko gara, ez da? Langarra dala itzaki jarrita. Eske oraindik ere ez dugu gehiegi ikusi, ez daki talde bakoitza nolateako den, eta argi dago talde indartsuk daudela, eta ez dakit esaten banu, ez naiz ausartzen inor bestian aurretik jartzea, esaten horri bili daiteken fuertego. Hor badaude talde batzuk guzti lehen mailan bezala, ezta? Paperean eta hasiera hontan behintzat itxuraz gaur bezala. Gaur ere zeintzuk dira favoritoak. Goi mailan daudenak, ez? Osan zara guztiko. Venga! A ber, etxekoak nik uste dut favorito nagusi direla, gaurkoan, oriotarrak. Zulasai, gainera zerbait esaten badizuten, Manu badakizuen nolakoa den, eta honek kristonak botatzeizkik. Eta behai esplikazioak eskatu. Orion niretzako favorito nagusia da, aipatu dugu Donostiarrarekin batera, Donostiarrak ere aurre denboraldian bi garaipen lortua daukagu, eta lehen urtetako joerak ere ikusita, eta bat eta beste, Oriorekin agian lehen urtetako joerak ez du horrenbesteko eraginik, baina aurtengoarean orain artekoak ikusita eta paperaren gainean ikusita ze aldaketa, ze errefortzu eta zer nolako taldea osatzea lortu duten, nik uste dut favorito nagusi jarri behar ditugula. Eta alderantziz, Hondarribiakoak aipatu dugu, azken 5 urteetan bata bestaren atzetik txapeldun izan direla, 15 aldiz lortu dutela Gipuzkoako txapeldun izatea, baina, berta daiteke, dudarik gabe, hau arrauna, kirola da, baina gaurkoan ez dira irtengo favorito nagusi bezala. Ez argi du, hori jok apustu handia indu aurten, entrenatzaile aldaketakin, patroia ere ekarri dute lehen ere ibilitako mutil bat, eta eta horrek pixu handia du, hainbat arraunlarik jarraitzeko edo erakartzeko, eta... Punta-puntan ibilidan jendea ekarri dutela, eta horrek argi erakusten du, apustu handi bat indutela, irabazteko gozez daudelako, noski, eta aurre denboraldin ere, hola jundia, indartxu atera dira, eta gaur ikusiko dugu, baino esan bezala, favorito nagusi bezala ateratzen dira, gaina etxean jokatzen dute, eta nik uste herriare gogotxu da hola, garaipenak pilatzen hasteko. Oriotarrak ohitu nahi dute berriro ere, irabaztea. Besteak beste, 2019tik irabazi gabe daude, Gipuzkoako txapelketa. Eta, etxean izateak, eta pos berezia egingo lukeela. Eta segurunago Iker Zabalak gorriz
jarritako estropaden artean hausia izango duela, Bai. Ba, beti etxean jokatzen denean ere, ba garrantzitsuagoa da, ez? Etxekoen aurrean garaipen bat. Denboraldiko lehen estropada benetan balekoa, hemen ja ez dago aitzakirik, Bai. txapelketa batetaz ari bai gara, eta herrian, Bai, Ikerrentzako test match gaurkoa. Bai, eta garrantzitsua dela ere irabazten astea, ez? Ba, animok ere ondo goien eukitzeko beti. Zumaia, Pasai Donibane eta San Pedro izango ditugu lanean, berehala ikusiko ditugu hor epaien banderak, eta Zumaiarrak, haizu, denboraldi txukuna ere, denboraldi aurre txukun xamarra egiten ari direla esango nuke, emakumezkoetan oraindik eta txukunago. Pasai Donibane ere, talde sendo bezala aurkezten ari da bere burua, San Pedrok kolpea jaso du, lehengo denboraldian maila galduta, Eusko Tren Ligatik kanpo, Eusko Label Ligatik kanpo geratu bai dira. Bandera txuria lehorretik, hasi zaigu bigarren txanda. Zumaia, Pasai Donibane eta San Pedro. Zumaia lehen kaletik, Pasai Donibane hirugarrenetik eta San Pedro laugarrenetik. Eta hasierako txanpa horretan, erritmorik biziena ohiko izaten den moduan iruditzen zaite San Pedro eta San Pedroko daramatela 20 segundoak bete dira, estropada gera ezina dugu, eta Rufo Urtiz bereak prestaturiko Zumaiarren lehen estropada ofiziala. Aurtengo denboraldian eta Ruforen eskutik. Bai, hori da. Hauek ere aldaketa batzuk izan dituzte. Klubean, orokorrean, eta jende gaztea sartu da, eta buelta bat eman nahi izan diote azken urtetakoari, eta ikusiko da. Bai noski. Rufo langile fina dugu, azken urteetan emakumezkoen arraunean murgilduta izan dugu San Juandarra, Donostiarrarekin hain zuzen ere, eta begiratzen ari naiz gainetik bada ere, txanda hontan dijoazen ontzien artean, txapelketa lortu duen azkena San Pedro izan dugu. 2009an lortu zuen bere azken txapelketa, eta San Juandarrak 2003an Pasai Donibanekoak, eta Zumaiarrak oraindik ere atzerago joan behar gara, urte gehiago igaro dira, eta baita ia mende ere esango genuke, Zumaiarren azken Gipuzkoako txapelketa 1987an lortu baitzuten. Denbora pixkat pasa zaigu, ezta? Bai. Zumaia, azken... bere garai diziratsua izan zuen, Bai, hori da, eta gero ere izan ditu urte honak, Eskola Beldigan ibili zen, eta, gora, bera. Baina, KL Ligan ere oso goien egon da. Lehen urtean, ez zutela playoffetara joatea lortu, lortu bai. Lortu bai, ez zuten parte hartu, baina lortu bai. Lortu bai uretan, baina, hor egon zen burokrazia... Hortan ez gara sartuko. Arazoekin, baina... Esan nahi nuna da, ez dutela playoffa jokatu eta ez dutela aukera hori izan igotzeko, baina maila oso altua eman zutela lehen urtean. Eta, urtena aldaketa hori eta gero, ez dakit. Ni pentsatzen dut positiboki izango dela aldaketa, baina, prestatzaile aldaketak normalean futbolean diote garaipenaren adibide edo bide izaten direla, ezta? Bai, eta, nik uste, asmo hortan egin dutela urtengo... Uste ez, seguru. Ziurtatzen dizut horrela dela. Eta, abertze ematen. Zumaia, Pasai Donibane eta San Pedro ditugu lanean, bigarren txanda honetan, gogoratu lehendabiziko txandan zarauzarrak lortu dutela denborarik onena, 20-28 denbora ezarrita, ondoren iparraldekoak izan ditugu, Larun Kosta eta ondoren Ibaikakoak. Eta hirugarren txanda favoritoen txanda horretan, beste guztien errespetuarekin. Getariarrak izango ditugu lehen kaletik, Oriotarrak bigarrenetik, Hondarribi hirugarrenetik eta Donostiarra laugarren kaletik. Eusko Label Ligako 4 ontzi, eta, iruditzen zait, Laurak, Oiar nagusi bezala ere izendatu ditzazkegula, ze Getariarrak agian apalago entartean jarri baldin baditzazkegu ere, disgusto handiak emantakoak badira.
Bai, eta hemen, hoxe, txanda bat da, estropada bat da, eta dena hemen jokatzen da, eta hemen ezin dugu esan bat bestia, baino txarragoa honegoa, bat atea daiteke favorito, baino jazta, hitze bat da, favorito, eta kitxo, hemen... Eta favorito izatearekin ez duzu banderarik ez dintzen. Ez hori da, eta horrek ere bere pixua dauka, ez? Eta goi kudeatu behar da. Bai, dudai gabe. Eta, askotan bakigu, lasai etortzen dena eta aukera galtzeko gutxi duen horrek, beste lasaitasun batekin jokatu dezake, eta denetik ikusi dugu hemen, eta gaur ere ez dugu ez erreburera. Baina, maikatxo ikusitakoa bagara, bai. Eta prestatzaile lagun batek dioen bezala, zenbat eta arraun gehiago ikusi gutxiago dakidala konturatzen naiz. Jon Salsamendiren hitzak dira beste modu batean esaten baldin badu berak ere eta berarekin erabat ados esandako horrekin. Bueno, San Juandarrak gogotsu irten dira, Hauek itxaropen handiarekin heldu diote denboraldiari, Joseba Fernandezen eskutik moral handiarekin ekin diote, eta errekakoak hortxe ditugu, Ziabogarera bat sartuta, lau 46 inguru, desente xabalago, zenbat metro oparitu dituzten San Pedro tarrek, bigarren postuan zikoa zen, baina iruditzen zait, azkenean Zumaiarrek aurre hartu dietela, Bai, urtera hortan behintzat badirudi, baietz. Bai, Tolosak lan handiak izan ditu ontzia giratzeko, errepikapenean segurunago gerosiago ikusiko dugula, baina arazoren bat izan du ez dakite aurrelariak trinkearekin, estokiarekin arazoren bat izan duen, ikusi? Parean atera dira. Jarri dira. Bai. Eta San Juandarrak berean. Besteak egin dezatela nahi dutena, gu gureari ekingo diogu. Joseba Fernandezek prestaturiko errekakoek estropada buru. Eta San Pedro tarrek iruditzen zait gainera ez ote duten ordain, ez hasi ote diren hankasartza eta urduritasun hori ze olako problema bat duzunean horrei heltzea eta ekitzea ez da horren erreza izaten. 4:56 San Juandarrak markatutako denbora, bigarren postuan San Pedro 5 eta segundo bakarreko denborarekin, eta Zumaia hirugarren postuan 5 eta 3ko denborarekin, baina aipatu dugun bezala. Hemen ikusten da aurretik sartzen nahi dira, baina... Eta azkenean, galdu dugu, baina oso zabal eta metro asko zen plaza egin dute. Bai. Bueno, ikusten ari gara, San Juandarrak berean, San Pedro gainditu nahirik izan duten akatsa, baina momentu honetan borroka, Zumaiarrekin, bigarren postu horretarako. Nora ikusten ari zara? Leitze? Bai, esan deuna, San Juan aurretik nahi da, eta ze garrantzitsua da, zure buru aurretik ikusten dezunean, baina estropada kudeatzeko ere beste lasaitasun bat dezu, eta bigarren luzetikan hasieratik ikustean zu aurrean zoazela, horre konfiantza handia ematen du, ez? Nik uste hain beste sartuko zaiela estutasun puntu hori, harrapatu behar hori, eta iruditzen zaila diferentzi pixka bat atera duela, hola nahiko diferentzi esanguratsua. Ebetxe ditugu denborak, San Juandarrek 4:56, bigarren postuan aipatu ditugun arazo, 5 eta segundo bakarrarekin San Pedro, eta Zumaia 5 eta 3 segunduko denborak markatu dituzte lehen Ziaboga puntu horretan. Hortxe begira, San Juandarrak, arraunean oso txukun, Bai, politik usten da gaina hemendik irudi honekin, San Juanko eskola. Bueno, hemen gauza, tontokeritxo bat esatea ere gustatzen zaigu, presioa gainetik entzeko behintzat, baina serio hartu behar eta tira egin behar zaionean, tiratzeko beti prest, Bai, dira hemen berriz ikusten da, irudi berriz San Pedro. Bai. Bigarren postu hortan finkatzen nahi dela, ez Zumaia pixkatxo bat atzeago. Oain importantia, Ziaboga ontara ere konfiantzakin iristea, eta ez batzutan pixka bat, akatx txiki bat inbadego, pixka juntza igula ikusten badegu, betire, nervioso jartzeko. Bai, eta patroia hurbiltzen di joan, berriro ere zindia, eta aukakaztu, eta badakigu, kirola da, eta
presio horiek ere bideratzen, ekiditzen jakin behar dela. Bai. Erritmo baju xamarrean iruditzen zait dijoa zela Arraunean, San Pedrokoak. Ezta? Bai, Bai. zertxo bat bajuagan. Eta San Juan darrak guztua, eroso, oso eroso. Ba, Aurretik eroso. zoatzela, Arraunak hori da duen gauzari politena, ez da? Irabazten zoazenean aurkariak ikusten dituzula Atzean geratzen ikusten arazorik gabe. dituzu, bai. Eta bai, eta horrek ematen du, horrek ematen du olako barren postasun bat, esatezula, aurretik noa. Ondo ari gaituk, ara. Eta diferentziakin, eta hemen ikusten da, ez? Aldea ja nahiko haundila dela. Bai San Juanek San Pedroi ateatzei hona, eta esango nuke San Pedrok Zumaiari ere ja pixka tartetxoa ateara diola. Ikustezagun, Egainia patroi lanetan duten San Juandarrek markatutako denbora, baina oso eroso, eta inolako urduritasunik gabe bere lanean erabat murgilduta ikusten ditut Fernandezek prestaturikoak. Arromo txartu du, baita sartu ere, bueno, ondo, inolako arazorik gabe, 9:54. Bai. Ea, goazen ikustea. Aldea berriro ekendu diete, ja, San Pedrotarrek, 16. Eta Zumaiarrak, bai, hauek ere inolako arazorik gabe, 13. Bai. Guk hartutako denborak, Hori da. behin-behineko denborak. Hirugarren luzeari ekin diote, luze gogorrenari, ez dakit erabaki horra izan diteke, zebo edozein momentutan gertatzen dena erabaki horra izan diteke, baina aitzakirik gabeko luzea hain zuzen ere denborak, hauetxik izan dira, 9:56, San Pedrok bigarren 10:08, hauek bai, denbora epaiek hartutakoak, eta Zumaiak 10 minutu eta 16 segunduko denbora markatu du bai, hemen ikusten dituzue denboraiek, 9:56, esan bezala, San Pedrok 10:08 eta 10:16. Bueno, gure kronometroa ez doa erabat bat, baina bai dato aldeak behintzat bai. Egokiak direla erreferentzi bezala hartzeko, ezta? Bai, hori da. Eta bueno, hemen ikusten nahi naiz, aurreko txandakin konparatuta, denbora, lan erditan, Larrun Kostak eta Zarautzek Zumaia baino denbora hobea markatu dute. Larrun Kostak 10:12, Zarautzek 10:15, Zumaiak 10:16. Baina, bueno, hori ere beti lan erditan da, oraindik estropada luzea da, eta... Bai, eta hainbat gauza gerta daitezke. Bestela gogoratu, orain dela minutu gutxi ikusi dugun San Pedrok eginiko ziaboga, horrelakoak ere gertatzen dira. Zabilenean, guri gaur ez zaizkigu gertatuko, lehorretik jarraitzen ari bai gara, eta ikustearekin nahiko. Eta estorpada jarraitzen ari diren guztiei hemen gertatzen ari denaren kontakizuna adieraztarekin nahiko burua uste eta nahiko erronka ere badugu. Erronkari ezin hobeto heldu dietenak San Juandarrak ditugu, lehen aipatu dugu eroso, oraindik ere erosoago. Bai, hemen, estropada argi eta garbi ikustea, estropada, bakoitzak ja bere bidea hartu dula, eta bueno, diferentziak ere... Alde haundiak eta... 12 finkatuak segundu... erabat, ezta? Bai, 12 segundu ja... Notze zait. Bai, bada zerbait. Denbora zea bat dela, ez. Estropada aurrera doa, 13. minutu horretara hurbiltzen ari gara, eta ze gustora Arraun egiten duzun, hola aldearekin eta dana ondo ateratzen ari zaizunean. Bai, gaur gaina nik uste giro atsegina dago Arrauneako ere, aizerik bat ere ez. Bai, aipatu gozeran, aitzakirik gabeko estropada gaur palada guztiak balerako dira, Bai. Eta bueno, igual olatua ez da inbeste eragiteun... Bueno, badago jendea esango izuna gehiago gustatze hola olatu handiagotan, beste batzuk ez hainbeste. Ikusgarritasuna bai ematen diola, baina. Hau da patroionek hartzen duten olatutxoa. Bai. Eta asko eskertzen duzun bultzakadatxoa ematen duela. Eta gero esan nahi nunaztan, haizea ez egoteak ere, ni uste netzako egon daiteken txarrena beti izaten nuela, nahi berditzaik. Azkagarrai nahi bau, elatuak, euria... Berdin ere, ez? Baina, bai, ulertzen dugu zer esan nahi duzu. Baina, haizea da, ez, eukidezakezun etxaik. Hortan ez da dudaik, eta batzuk esaten dute, baita txirrindularitzan ere, ez, baina alde duzunuan, ez. Inoiz ez dizu aina
kentzen dizunaren ainako onurarik emango ez. Hori da. Bai. Inoiz. Beti kalterako. Orduan, gaur alde hortatik aitzakirik ez. Ez ikusi, banderak nola dauden, erabat erorita, txuri, gorri, berde eta bandera horiak, aleak dituzten banderatxo horiek, erabat behean. Buiak bai, zertxo bain mugitzen dira, azpiko itxaso pixka bat egon ditekenaren adierazle, baina, bueno, aitzakirik gabekoa, gaurkoan inork ezin izango du ezan itxasoaren eragina handia izan denik eta gutxiago haizearenak. 14. minutura iritsi gara eta berehala izango ditugu sanjuandarrak Ziaboga puntu horretan, ondoren San Pedrokoak eta baita Zumaiarrak ere. Lehengo txandan, denborarik onena, bai, Zarautz eta iparraldekoen arteko lehia ikusi dugu, estua, segundu bateko aldea besterik ez, baina 15 segundu desente igaro ondorengo denbora, ez da? 15:40, 15:41. Bai, hori da. Eta minutu bat gutxiago oraindik hortxe markatu da denbora, eta iruditzen zait denbora hori desente hobetu dezaketela Sanjuandarrek. Bai, itxura hori daka. Ja gainean daude, Ziabogan daude, eta bai, San Juanek. Oso eroso. Ja, eta abiadura politean, 15:7. Bai, 15:7. Bueno, gero etorriko dira epaileak gureak zuzentzea, baina referentzi bezala aldeak behintzat neurtzeko baliagarria izan ditekeen denbora. Bai, hori aurreko txandakoa, baino minutu erdi hobea. Bai, hortxe, a ber, egoingo honetan, ez, ondo estutu du amaieran, no. Eta irteran oraindik eta gehiago 15, ze denbora hartu diezu? 30. Denbora Ziaboga hortxe, ja. 15:28 Zumaiarren guk hartutako denbora. Aldeak dira, eia minutu eta erdi kendu diete Sanjuandarrek Zumaiarrei, eta denbora ere politak kendu diete 20 segundotik gora kendu dizkiete San Pedrotarrei, txoitea denbora ofizial horiek noiz iristen zaizkigun, baina Sanjuandarren lehen postua erabat finkatuta eta erabat argi dagoela ez dago inolako zarantzarik, ez da? Hortxe ditugu denborak, Sanjuandarrek markatutako, Donimareko markatutakoa 15:8, bueno, hemen finago ibili gara, segundu bateko aldea besterik ez. San Pedro igarren 15:30, guk hartutako denbora bera, eta 15:40 Zumaiarrek markatu duten denbora, ondorioz, 28, bai, minutu erdiko aldea, inguru kendu diete Sanjuandarrek Zumaiarrei, ze iruditu zaizkizu maniobrak, oraingoan arazo handirik ez, bai, ez arazorik gabe, txukun, eta bueno, oain ja nik uste Sanjuandarra ja gozatuz jungo diala, behira, hemen argi ikusten da, ze tarteatea hieten. Eta gozatzen arraunean, eta luxe, eta orain zerresa den arraun egitea, Bai, eta hemen kanpotik gehiago. Bueno, hori ja beste kupeleko sagardoa da. Aizu, baina 20 segundotik gora kentzea eta ia 30 segundo kentzea Zumaiarrei lortu dutena, iruditzen zait badala zerbait, ez da? Denborak berehala ikusiko dituzue pantailan ere, 15:8 Sanjuandarrek eginikoa, 15:30, 22 segundo gehiago behar izan dituzte San Pedrotarrek eta Zumaiarrek 10 segundo gehiago, 32 segundo Sanjuandarrek eta Zumaiarrek markatutako denboren artean. Aldeak dira, ez da? Bai, badira. Eta, bueno, irudi bat atea igute iruntziak ikustezian eta argi eta garbi ikusten da, ez ba, nola. San Juan ja galdu zaien behira hemen ikusten da, ez? San Juan ja badoa bere bidetik eta bueno, hor San Pedro eta Zumaiak burrukatu nahi badute. San Juan eta San Juan aipatzen ari gara, hori kaltekoa izaten dena zera da, ez da? Atzetik dijoazen biontziak, disimuluarekin eta burua giratu, patroiak bronkarik ez botatzeko eta ezertxo ere ikusi alizatea, ez da? Hori izate da. Eta joaldi eskatu, eta venga, harrapatzen ari gaituk, eta bai, ikusiko ditu, baina ez da? Bai, ze gaina hor beti badakazu zehar behiratu bat, ez? Eran ondoa zen, baina bai, nik uste, Baina patroiak konturatu gabe.
bai, Ze konturatzen baldin bada lepoa okertzen ari zarela, kristonak eta bi entzun beharko dituzu. Hortxe bai gozatzen San Juandarrak gaurko lan honekin. Eta ja, urrengo txandarekin amets egiten, ez da? Ze jo, olako aldeak kendu baldin badiegu guri txandakoei, kriston estropada botatzen ari gara, eta aurreko txandakoek baldintzak zertxo baito okertuta, zergatik ez, ez da? Hori da, bai, eta esan dakoa, ez? Hemen oain aizi altxatzen da, bateko besteko, bueno, horregatik da garrantzitsua, hori ez, zure txanda irabazi eta bueno, denboa txukun batekin, eta nik uste markatuko duten kronoa, bai, txukuna izan ditekela. Oso txukuna izango dela, ez? Badakizu, batek esango du, hasi zaigu hau ere. Baina itxasorekin lotura handia duena besti hori, ez da? Batzuk mutrikokoak bertakoa dela, ondarrutarrak gauza bera diote, ametxegina itxas gizona. Ametxegitea librea da, eta San Juandarrak orain hasiko dira ametxean, honen bata ez alda altxatuko orain. Bai, holakoak izatea, txanda irabazi eta besteek bukatu zai zaudenean, entzatezun izatea etorriko nun baitetik. Nagusitasun handiarekin. Besteak gutxietzi gabe eta beti aipatzen dugun gauza bera, errespeto guztiarekin, baina gaurkoan estropada biribila egiten ari dira, Jo, Serio. Azken bi irupaladak... Ja! Pasaidon iban erreka... 27? 6 hartu denik, bueno. Bai, lasai. San Pedro Tarrak oraindik ere pixka bat behar dute, Uztuta, amaitu dute San Juandarrek. Bai, eta dana gainera... Ondo ateratzen ari zaizunean, zure esfortzu horretan erresago murgiltzen zara eta dituzunak, eta bi ematen dituzu. Erne, San Pedro, ja! San Pedroko libiak, 15, eta hementxe lehen eta hortze, ja! Zumaiarrak ere amaitu dituzte bere lanak, 29 gero zuzenduko ditugu, zehaztuko ditugu, baina erreferentzi bezala, azkenean 29 segundu. Guazen, San Juandarren denbora, 27, 73, lehen da biziko postuan, Pasaidon ibane, bigarrenean San Pedro 26, 22 segundu, eta hirugarren postuan Zumaiarrak, 50, 12. Bueno, hortxe biligara, ez da? Bai, nire begia pixka aurretik ez zote da bilen. Iruitze zait, porque denetan segundu bat aurretik hartu dut. Arraunean segundu bat aurretik ibiliko bagina beti. Firmatzeko muko izango litzak, ez da? Bai. Igual, fitxatuko jate epailetako. Bueno, zer iruditzen zaizu, zer irakurketa egiten duzu gaurko estropada honekin. Hemen zaituzue azken denbora horiek. Errepikatuko ditugu, 27, 73 Pasaidon ibane, 26, 22 San Pedrok, 50, 12, Zumaiak markaturiko denbora. Iruditzen zait San Juanek estropada egin duela, estropada oso ona indula eta denbora polita jarri dula horrez. Erreferentzi bezala, bai. Besteek gainditzeko denbora polita jarri dula. Hori, ez dakit, Zumaia ia luzetxo agian estropada eta aurreko txandako biak zarutze eta Larrun Kosta aurretik sartu zaizkio. Eta, San Pedro hori, oaingoz bigarren postu hortan gelditua, hori, Zarautz ere San Pedron tikan 2 segundura gelditu da, Larrun 6ra, Baina hori, San Juanek nik uste... San Juan izan datera dena. Bai, oain arteko 6 untzi ikusi dugun 6 untzietan, diferentzia dexente markatu du bestien gainetik. Eta prestatzen hasiko gara urrengo txandarako, printzipioz ontzi favoritoak irtetzen diren txandarako. Gogoratu, kale zozketak eman duena, Getaria izango dugu lehen kaletik, Orio, bigarren kaletik, Hondarribia, 3. kaletik, eta Donostiarra, 4. kaletik.
Orioko puntan aurkitzen gara, estropada hau itsasabalean egiten den estropada dugu. Horrek sortzen dituen zailtasunak kontuan izan behar ere antolakuntzarako eta bat eta beste, herrian beste modu batean egiten eta bizitzen bai dira estropadak, baina esfortzu hau ere egiten dute azken urteetan eta eskertzekoa da itsasabalean jokatutako estropadak. Beste xarma bat eta beste ikusgarritasun bat izaten bai dute. Ara, Joseba Fernandez, oraindik ere. Arraunean. Kasta garai batekoak ere, ze nirekin arraunean ibiteko da, Joseba, pentsatu. Aurte batzu mamazki ordu arraunean. Pentsatu. Pentsatu. Bai, haizu batzuk ez dira nekatzen badirudi, ez? Bueno, nekatzen dira, beste gauza bat da, horrei heldu egiten diotela eta ez diotela uko egiten konpromesuari, baina nekatu seguru izan nekatzen dira. Baina ez dakit meritua, baina beste urte eta gero eta gogoa aukitzea hor barrun ibiltzeko, bueno. Bai, txalotzeko dala, iruditzen zait, ezta? Bai. Bueno, nire paperak astintzen eta begiratzen ari naiz, eta gogoratu, ezta? Lehen aipatutakoak, Hondarribiak 15 aldiz lortu duela Gipuzkoako txapeldun izatea, azken 5 txapelketak bata bestaren atzetik irabazi dituela, azken 5 horiek aipatzen ari garenez, azken 5 horiei begiratuta, txanda hontan izango den Getaria, iaz lortu zuen bigarren postua, eta azken 5 horietan Donostiarrak 4 lortu du bigarren sailkatzea, eta iaz 3. postuan sailkatu ziren. Lehengo txandan ikusi dugun Lapurdik 3. postuan lortu zuen 2023an, eta ikusi behar, gaurkoan paperaren gainean oso borrokatu egon ditekela dirudi, ea, itsasoak, urak, zer erakusten digun, eta gure iragarpenek zer dioten, asmatzen dugun, ez da? Ez dakit, begiratzen ari zara historiala, ez dakit beste zerbaitek atentzio berezia sortzen dizun. Ez, begiratzen ari nintzen zenei azuitu zaizkit gauza hauek eta... Bai, nahi baita horregatik paperean ekartzen ditut apuntatuta. Eta bueno. Bakoitzak bere muga jakin behar ditu eta hortarako prestatuko behar da. Bai. Ez, nik onartu behar dut, azkeneko urteetan ere, emakumeen arrauna, interes gehiagokin jarraitu dutela. Noski. Eta gizonena ikusten dezun arren edo, igual ez diota inbesteko interesa jarri. Bai, ulertzeko da. Ni datu hauekin iruditzen zait oso dala azpimarragarria, lehen aipatu dudan, ez da? Lehen da bizikoa 1977an Hondarribiak irabazi zuen. Baina gero, basamortu erabatekoa, igaro behar izan zen, 2024 urtera iritsi, berriro ere bigarren txapelketa irabazi izateko. Baina hortik aurrera ikasi zuten bidea, eta 3 lortu zituzten bata bestaren atzetik, 2004, 5 eta 6 garren urteetan irabazi izan ziren, 2010, 11 eta 12an ere lortu zituzten 3 txapelketak bata bestaren atzetik, 15 eta 16an 2 lortu zituzten, urrengoa 2018an eta hortik aurrera 2020an, 2021an, 2022an, 2023an eta 2024an. Bada zerbait, ez da? Badia batzuk. Eta gaurkoan helburu hori errepikatzea izango bada ere, iruditzen zait, beste urteetan ere errez ez duten lortu, Ez, nik uste hemen ez du inork ezer oparitzen, eta... Ez esango nizuken, ni arraunean ibilitzenean, etzen ezerre oparitzen, eta iruditzen zait gaur egun... Bai, uste gauza horiek ez diala aldatu. Eskerrak. Urduritasuna hemen nabaritzen hasia gara, ingurua begiratuta, gainera langarra berriro aterkiak erekita ikusten ditugu, haizea pixkat gora, San Juan darrak ikusten dut ari dirala. Bai, hor, eskuak igusten nahi dira. Auspoak betetzen. Bolara daude. Bai, gora egin duela zerbaite, momentu hontan behintzat, zalantzarik ez dago, San Juan darrak zer esango dute?
Ez du zertxo ere gora egin. Eta besteak, bueno. bai, ez da dudik, begira gure papera. Bai, paperak dantzan hasi dira hemen. Ea, San Juan darren eskaerak eta otoitzak bere eragina daukaten. Gogoratuko dugu berriro ere, Getaria izango dugula lehen kaletik 3. txandaotan, Gipuzkoako gizonezko 54. txapelketa ari gara zuei eskaintzen. Orio, etxekoak 2. kaletik, Hondarribia 3. kaletik, Donostiarra 4. kaletik. Eta bagatxoa ere begira, Bai, bainuntziak gehiago. Bai, argibili! Oriotar baten bat begiratu eta entzun eta irrifar txiki ateratzen zaiola aitortu behar dugu, Hortxe lerrokatuta eta helburua zer izango da, alik eta azkarren ateratzea. Baldintzak, bai, begira banderak, Bai, baina argi. Banderak ja garbi ikusten ditugu. Ez daude lehen bezala etzan da. Ez dugu ikusten paileen aldetik baleko bandera, orain bai, bandera txuria, bai urekoak, baita, ja! Hasiera mantzaio, 3. eta azken txanda honi. Lanean lauontziak, Getaria, Orio, Hondarribi eta Donostiarra. Txispa eta alegin bizian. Ez dakit, gure ikuspuntua den, ja, 20 segunduak bete dira, estropada gera, ezina dugu. Baina oso sendo ikusten dute oriotarren arraunkera, baita Donostiarrena ere. Bai, nik esan nuke ja baita Donostiarrena ere, eta Hondarribia zertxo bat jatzean geratu dela. Bai, brankaia erakutsi dutela hor Donostiarrak eta Oriok. Bai, eta Getariarrak zulasai, hauek xorro, hortxe izango ditugu, sorpresa emateko prest, eta balea eramateko aleginak egiteko prest berriro ere. Ba, izu, minutu bateko bideo honetan iragarpenak betetzen ari dira, Ezta? Parekotasun handia, borroka, leia eta etorri daitekenaren bidea egiten ari dira esango nuke. Nitze. Bai, bueno, Getaria ikustea pixkat igualatzea, baina argi edo, esan dugun bezala, ez hemen inork ez du ezer oparituko. Dena hortxen labana hortzartian jarri eta dena emateko. Begira, erreferentzi honekin, ez dakitera bat balekoa izango den, baina Orio eta Donostiarra, Laugarren kale hortatik, zalantza zera izango litzake, ez da? Zertxo bait itxaso alderagotik joateak, izango dezake bere eraginik? Bai, igual ez. Gero bueno, ikusiko dugu pixkat, patroiek ze norabide hartze dituzten, ez? Oan jutekoa baina igual gehiago bueltan, ze laguntzeun. Bai. Eta, bueno, gero baldintzatuko bere bakoitza bere kaletik sartu behar horrek. Aizeak dudik gabe gora egin du, Bai, bandera ja... Zalantzari gabe. Tente ikuste, ja. Bai, eta guk daukagun estalpetxoa ere, hor bugitzen ikusten ari gara. Bueno, baleko referentzia, San Juan darrek markatutako 4 minutu eta 56 segundo beira, ikusten ditugu. Eta bai, hemen... Hondarribia gelditu da. Bai, Hondarribia hasieratik gelditu da. 20 segundoak igaro baino lehen ja zertxo baitatzean geratuta zeuden. Hala, iruditu zait. Baina hemen beste ikuspegi bat ikusten da. Bai, goitik hartutako horrekin. Argi dago lehen posturako leia, borroka, bi favorito nagusien artean dugula. Eta betetzen ari dela iragarpena alde hortatik. 2. kaleko Orio eta 4. kaleko Donostiarraren arteko aldeak ez direlako bat ere argiak. Orio esango nuke dola pixka bat. Bai, baina argia ez betzat. Bueno, 3. minutuan gaude eta handia izango ditzake bat zuentzako edo besteentzako ja alde nabarmenak izatea, ez da? Bai, nik uste gaina hemen dago... Betidanik esaten da, luze bat edo zein taldek aguantatzen dizula. Bai, hori da, eta maila honetan nik uste ere ez diala olako diferentziak markatzen.
baldin eta helburuen arabera ze talde ureratu duen prestatzaile bakoitzak hori ere izan leiteke ze batzutan, ez? Ligari begira, txapelketetarako, igual beste pertsona, beste jende bat sartuko dezu, igual gutxiago ibiliko den, ligan gutxiago ibiliko den jende bat, pixka bat ere ibili dadin, estropadak eman. Erne, Orio bere ala hortxe erekitzen hasiko zaigu. Eta, Josebak ze maniobra egiteko bideari ekiten dion. Horako parekotasuna izan da, urduritasun horre jaustea patroiek ere bere garrantzia izan bai dezake, ez? Bai. Donostiarra agian zertxo baita erekiagoa, zabaltzen hasi da zertxo baita lehenago. Arkai, hortxe. Lehen posturako ni beintzaten naiz guztiko. Eta maniobrak eskaintzen duenari, eskaintzen dingun referentzia horrei heldu beharko diogu. 4:56, San Juan Darrek markatutakoa, hori da jomuga, eta hobetu beharreko denbora txapelketa lortzeari begira. Ez dira urruti ibileko, 56. San Juan Darrei irrifar txikia atera zaie. Bai, zebida. Irrifar, bai, eta oraindik ere falta dute, ontzia gurutzatzerako, 10 segundo bat gainetik izango dira, Erne, ja, eta ja. Ez dakit seguru, Orio, Hondarribik ere egindu bere maniobra, eta hortxe, baita Getariarrak ere, 5 minutu eta 14 segunduko denborarekin, ez da? Bai. Donostiarra hori jo parean, Hondarribiri ez diot hartu denborarik, baina... Bai, Hondarribi pentsatzen genuena, baina gertuago, Bai. Azkenean. Bai, eta ondo irten dira, borrokarako prest ikusten ditugu Ama Guadalupeko ontzikoak, Joseba Munarriz, Gipuzkoako txapelketan gehien parte hartu duen patroiaren aginduetara gaur ere dijoazen Hondarribikoak. Por cierto, aprobetxatuko dugu. Boxeo izan zen Hondarribian, lehen goztiralean. Arritutak ere hartu nintzen. A ber, denboratxo horiek lehen da biziko postua epaileek. 5 minutu eta 3 segundo Donostiarrari, bost, hortxe ikusten dituzue. Orioren denbora, 5-7 Hondarribiak eta Getariak, 5-12. San Juan Darrek markatutako denbora, desente 9 segundo gehiago behar izan dituzte Donostiarrak, txanda ondako denborarik onena markatutako Donostiarrak, Bai, bueno, esan dugu naize hori, ez? Bai. Antxaden naize horrek... Bueno, edo arraunean oso ondo egin dutela, Josuela meritorik endu, ez dela zerretuko zaizkigu. Ez da? Bueno, ikuste gaur nerekin denak azerretuko dira. Losai. Hori ez da txarra izaten. Danak azerretzen baldin badira, esan nahi du... Baita etxekoak. Zure bidetik ibili zarela. Hori bai, batzuk bai eta besteak azerretzen ez direnean, orduan keska gehiago. Da, bueno, ikusi beharko hagoan hemen, barruan, haize horrek ez, haizeak eusten dio, orduan, buelta hontan, esango nuke, laundu imerko liekela itzultzeko buelta hontan, ez? Orduan, bueno, lan erditan, horrek markatuko dula pixkat denbora errealago bat, edo referentzi hobe bat, ez? Bai, esan dugu, haizeak beti kalte gehiago egiten duela, alde egiten duena baino, baina bueltako luzean bere eragina izan dezake aldea ez horren zabala izateko. Aizu, Donostiarra eta Orioren artean, Donostiarra aurretik, 2 segundo badira ere, bada zerbait, eta Hondarribia bere ala aipatu dugu, zertxo baitatzean geratu direla, baina ondo heldu diote, eta gomarena egiten, orain giroan ikusten ari garen moduan, baina 4 segundu leian daude, Bai. Ezin baztertu inondik inora. Azken 5 urteetan txapeldun izandako Hondarribiakoak. Eta Getariarrak zertxo baita palago, 9 segundora, baina, bueno, holako bueltak behin baina gehiagotan ikusi ditugu, Baita ere. Baina hemen balio duena zera da, ez da? 4:56ko denbora hori, San Juan Darrek markatutakoa. Hoi da, oingoz San Juanek elitut lehenengo azkarren kronoa eta horrek markatuko du
horre markatuko oain hauek hobetu beharrekora denbora. Bai, zelan erdietan denbora hori hobetzea lortzez badute, urduritasunak eta keskak eta gora egiten hasiko dira, haizea gora egin duen modu berean, ezin ukatu, bai epailen banderak, begira, aurrean dugun barkoak ontzitxo horrek daraman bandera ikaragarria, nola astintzen duen haizeak, eta gu gauden koka lekuan ere nabaritzen da, haize horrek nola gora egin duen 9. minutura hurbiltzen ari gara, 9:40 hamalau. 9:40 hamalau izan da Errekakoek, Pasaidonibanekoek markatu dute denbora. Eta lasaitasuna edo urduritasunak sortuko dituen referentzi puntua. Denbora hori hobetzea edo denbora horretatik oso gertu izatea lortzen ez badute txanda hontan dijoazen Getaria, Orio, Hondarribia eta Donostiarra. Eta nik esango nuke Donostiarrak aurretik jarraitzen duela, Laguarren kale horrei etekin polita ateratzen ari zaiete Donostiarrak. Eta Hondarribia ere hortxe jarraitzen duela, Ez dute lortu hauek baztertzea. 4:56, bai, lortuko dute. Hobetu ez dakit, baina behintzat hortxe izango ditugu. Ja, Donostiarra, ja, Orio, ja, Hondarribia ere. Eta Getariarrak lehen kale honetatik oraintxe sartu du arraun motxa, estuago hauek. Ondo, ja, Getariarrek ere 10:11ko denbora gutxi gora bera, guk hartutako denbora. Aizu, lortu dute San Juan Darren denbora hortxe, baina zertxo baite hobetzeago zen etxoitea epaileek eskaintzen dizkiguten denbora horiek, baina alde handirik ez, eta behintzat kezka nagusietariko bat, iruditzen zait, neurri batean baztertu dutela, ezta? Estropadan jarraitzen dutelako San Juan Darren denbora erreferentzia kontuari izan da. Hementxe ditugu denborak eta Donostiarrak 9:42. Orio 9:44, Hondarribiak 9:48 eta Getariak 10:11. Hortxe dituzuet. Pantailan aipatu ditugun denbora hauek. Ze valorazio, bota? Hiru untzi horiek ikuste ditut niko hain lehian, ez Getaria pixka. Eta bai Donostiarra eta bai Oriok hobetu dituzte hori San Juan Darrek markaturikoak. Baino hori ez, San Juan ere, beste txanda baten egonagatik ere, gaur dominatxo bat eskuratzeko egon daiteke. Euskadiko txapelketan parte hartzekoak, edo ez dakigu estropada erdiak eratuta, zer gertatuko den, eta zer eragin izan dezaken. Aukeretan, guaindikan... Estropadan daude. Hori da, nahiz da behi bukatu. Estropadan daude txanda hauetakoak, eta estropada virtual horretan edo San Juan Darrak ere estropadan jarraitzen dutela. Eta zaitu hori da eman diteken albisterik onena, ez da? Denboraldiari eta gaurkoari begira. 9:42, 2 segundotan lortu dute Pasaidonibaneren denbora hobetzea Donostiarrek eta Oriotarrek berdindu egin dute San Juan Darrek markatutako denbora hori. Iruditzen zait, referentzi oso baliagarria dela. Eta Hondarribiakoak 6 segundo gehiago behar izan dituzte Donostiarrek baino, Ziabogan baina 2 segundo gehiago galdu dituzte, baina oraindik ere estropadan daude, ezin baztertu Joseba Munarrizek gidatzen dituen taldekoak. Eta Donostiarraren ontzia lehen ere konturatu naiz, aidean erabat lema, nola daraman oso orekatua dijoan ontziaren adierazlerik onena, ez da? Bai, azkenian hor patroiak alik eta min gutxi nahi dio untziai eta hori, Rosamendu txikiena egiten dio, hori da, eta lema aidean eramaterekin. Untzia sendo baldin badoa eta zuzen, eta arraunlariek eusten badiote, beak lan gutxi inbeharra du, eta hor ikusten da, ez nola, tak, noizian behin kanpoan. Eta estropada nola doan ikusita, Oriotarrak seguru nago dituztenak eta bi ematen ari direla, baina ez dute lortzen, Donostiarren parean jartzea eta aurre hartzea, eta
Jutze zait, estropada oso borrokatua ikusten ari garela, Bai. bata eta bestearen helburuak kontuan izan da. Eta parekotasuna agian espero genuena, baina Baina gehiago, ez? gehiago bai. Bai, argi dago, txanda honetan behintzat, hauek dena, hauek irabazteatea dira, dena ematea etorri dira, eta nik uste denak ere utzi, bere mutil honenekin edo, plantilla honenarekin ateako ziela, ez? Mutil bizkor bikainak guztizonarekin. Gaina Orion gaudela gotor izan da, proposa, ez da? Bai. Entxe horiako garran. Hortxe doaz. Aramarriren aginduetara batzuk, eta zertxo baita aurretik, orain arteko referentzietan markatu duten donostiarrak ere hortxe ikusi ditugu. Arkestia zen, gainbetara une batez. Aizea, gora egin du lehen txandan, baina, lehengo txandarekin konparatuta, baina ez du jarraitu gora egiten. Ez da mendebaldeko iruntxiri etorri. 14:49, minutu baten bueltan izan beharko lirateke Ziaboga puntu horretan, San Juandarren erreferentzia ikusita, hauei jakina, borroka horren ez du eramateak Orio eta Donostiarra eta Oriok auspotu egin beharko lituzkete denbora horiek hobetu ahal izateko, eta itxuraz, aizu, argibili, argiak berriro ere piztu zaizkigu, Orio, Donostiarra, igual Donostiarra zertxo bat aurretik. Aurretik segundutxo bat edo hor. Baina ikuskar, eta Ziabogak zoragarriak, bai batak eta bi besteak. Guazen, Hondarribiak ere oso polita, 15:28. Irteeran aldea bazegoen, baina nik uste ondo libratu dutela Oriotarrek getariarrekin. Eta Eizagirreren, taldekoak ere, 15:41. Hortxe, ez da? Bai. Inork ez du San Juanen denbora hobetu. Ez. Eta lehengo txandako erreferentziari heldu beharko diogu, eta lehia badago hori ere esan behar. Lo pixka bat hartzen baldin badute, deskuidatzen baldin badira, argibili. Bandera pasaia aldera ez ote den joango. Hemen ditugu denborak, hauek bai baleko denborak. Donostiarrak 15 hortxe ikusten ari zarete pantailan. 3 segundo gehiago epaiek emandako denbora horren arabera, 15:18 Oriotarrek markaturikoa, 15:27 Hondarribiak markatu duena, 12 segundo Donostiarrak baino, 12 segundo gehiago Donostiarrak baino, eta Getariarrak 15:40 denbora markatu dute. Baina Ziaboganik oso sendo ikusi ditut Oriotarrak, goiz errez giratu dute, eta iruditzen zait orain lehen postu horretarako borroka, horretik eta estuagoa izan daitekera, txandako lehen postu horretarako. Ez dakit, nirekin bate egiten duzun. Bai, eskenene iruditu zai gaina parean atea diala. Hemen denborak 3 segundu eman dituzte diferentzia, baina unik ez ditut ikusi 3 segunduak. Baina berehala ikusi dut Orioko ontzia giratuta. Eta horrek pixka bat harritu nau. Hala eta guztiz ere, tarteko referentzio hiekin ez da banderaik irabazten, ez? Ez, oaingo zuzen. Hemen bukaeran, gelditzu behar da, kronometroa eta... Bueno. Oain ikusten da hemen Donostiarra kanpo aldeatea dela Orio ere pixka bat kanpora atera dela, zabaldu india, Hondarribiak igual gehiago jarraitzen du bere kalea. Azken metrotan igual berriro lehen kalerako norabide garbiago hartu izateko? Bai, pixka bat aprobetxatzeko haize hori, baga hori. Leheno pixkat gaizkak erabili duen estrategia hori ibiltzeko, edo nik pixkat asmoa ikuste edo. Bueno, lehia badago, borroka badago, bai txandan zalantzarik gabe, eta, baita banderarako ere, oraindik San Juandarrak ezin izango ditugu baztertu, naiz eta lehengo txandan ikusi dugu bigarren luze horretan denborak hobetzea lortu dituztela San Juandarrek markaturikoak, baina Ziabogan berriro aurretik ikusi ditugu San Juandarren denborak, eta horrek bazera adierazten du, ezta?
hemen ere badagoela leia, eta donostiarrak hor itxaso zabaletik gertuago ditugun donostiarrak eta gertuago ditugun oriotarren arteko borroka estua eta ikusgarria doala, Bai. Eta itxuraz, baga bat hartzeak edo ez, izan dezake bere eragina banderaren azken emaitza horretarako. Bai, ze... Eske, ikusten da pare-paren doaz, eta guaingoz ez da mugimendu asko, hemen ez da mugimendu asko sumatzen, beraiek agian gehiago sumatuko dute, eta hor patroien abileziak ere pixka bat, Bai. Bueno, pixka bat edo asko baldintzatuko du. Eske, olatuska bagatxo hauek izaten dira aldea jartzen dutenak patroion eta ertaien artean. Bai. Bueno, nik uste bi patroi oso honen aurrean gaudela. Dudik gabe, bueno, 2, 3, 4, eta bueno, horren dudik ez da hola. Erne referentzia, begira, dronetik hartutako horrekin itxuraz, oriotarrak aurretik etorriko lirateke. Gainera, estribor alderaz pixka bat jodutela oriotarrak esango nuke, eta zuzen eusten ari zaietela donostiarrak. Ea bere hartutako erabakiarekin nork asmatzen duen, ez dakit patroiak hartutako erabakiak izangote diren, argi bideo finisha, Orio esango nuke, Orio, ja! Orio, ja! Donostiarra! Eta adiz, San Juanen denbora hortxe, Donostiarrak ezakit hobetu dun, edo... Bueno, hemen bal... Orio, 20-0-1-0-2... Erne, Ondarribi, Ama Guadalupekoak, ja! Joseba Munarrizek gidatzen dituenak amaitu dituzte hauek ere bere lanak. Eta getariarrak hortxe datoz, azken palada horiek ematen, Eixagirrek azken aginduak, eta ja! Getariak ere, amaitu ditu bere lanak, orain denbora ofizialak, sailkapenak, eta bat, eta beste. Baina behintzat iruditzen zait, hori bai, esan dezakegula, ez da? Oriotarrek 2017-tik, 2019-tik, bestela kargu hartuko digute berehala. Bandera txuria, lehorreko epaileek, hori ere kontuan izateko datoa bada. Eta 2019-tik zeukaten lehortetxo hori, gainditzea lortu dutela gaurko garaipen honekin. Hortan ere ausartu gaitezkela iruditzen zaitez. Bai. Ja hortik atzea, bigarren, hirugarren horietarako bai, hor ja... zalantza gehiago, ez da? Bueno, argi da, azkenean ja nahiko argi gelditu da, ez? Bat traineru, bat atea dio Donostiarrari. Oriok ordezkaria gustora ekarri dizkigu datoak, eta paperak. Ea zera direztun duten. Denborarik onena, bai, 23:88. Horixe da oriotarrek markatu duten denbora. 3 segundo gehiago bere izan dituzte donostiarrek, 26:76. Ondoren Hondarribia, 24:82. Eta getariarrak, laugarren postuan txandan, 20:19 denborarekin. Bueno, lehortea, 5 urtetako lehortea gainditu dutela, ez da? Bai, Oriotarrak pozik, herrian gaina, eta, bueno, gero izango da festa plazan. Eta... Bueno, bigarren Donostiarra, eta... Etxoin. Ze denbora eman dizute Orio? 28? Ez, 3. Eskerrak, eskerrako Orioko ordezkari. Bai, esken ere zenbakietan ikusi dut, eta nola zuzendu dugun, 7-6, momentu bate... Bai, eskerrak, errendizatzaileek ere gu baino jaioagoak izan direla. 23:28 eta bai, eman dugun datoa balekoa da, eta 6 urte ondoren lortu dute oriotarrek Gipuzkoako txapeldun berriro ere izatea. Hauek ere beteka ederra, Bai, ikustea, ez dute tanta bat ere utzi. Zeatu gabe, zukutu gabe. Bueno, zaiguzu, nola ikusi duzu eta zeigu ikusi zaizu? Bueno,
bueno, gaina ikusita, ez, Donostiarra aurretik sartu dela 3. ziago hartan, ostra, uste hori jo, azken luze hontan behintzat, indela guztiz estutu ditula bere mutilak Aramarrik eta hoxe. Hortxe podioa eta Euskadiko txapelketarako sailkatu diren 4 taldeak, Orio, Donostiarra, Pasai Donibane eta Hondarribia. Ezu, Pasai Donibane branka ederki sartu du, eta egon zitezken zalantxatxoak behintzat, hasiera hontan baztertu dituela esango nuke. Bai, eta nik uste pozik egon daitezkela gaur bikaina indute, eta gozatu txanda horrela irabazita, ez da? Bai, hori da, eta bueno, gero ez dakizu, ez? Gero hauen parean zaudenean eta agian estropada bestera bateak kudeatzen dituzu, eta bueno, zailagoa da, eta bueno, ikusiko da, ez? Baina bueno, gaur ondo atea zaie, eta bigarren txanda hortan jokatuta 3. postuan nik uste oso pozik egoteko modu daudela mutil hauek, eta behaiek ere uste ospatuko duzela gaur. Bueno, 54. Gipuzkoako gizonezkoen txapelketa ikusgarri izan dela iruditzen zait onartu dezakegula. Ez usteko handirik ez dela izan ere, esango nuke, eta iragarpenak bete direla behingoz bada ere. Asmatu dugula gure iragarpenekin. Bai. Kontuan izango ditugu jakina guzti hauek, hurrengo asteburuan Bermeon antolatuko diren Euskadiko txapelketa hoiei begira. Sailkapen guztia hementxe dugu, Oriok 20-28, Laro 28, Donostiarra, bigarren 26, 76, 2 Laro 28ra, hirugarren Pasai Donibane, 27, 73, 3 Laro 25era, ondoren Hondarribia sailkatu da, 24, Laro 22, 21 segundora, eta hauen atzetik, San Pedro, Zarautz, Getaria, iparraldeko Larun Kosta, Zumaia eta Ibaika 10. postuan. Hauxe izan da, Gipuzkoako txapelketa, aurtengo txapelketaren azken emaitza. Hemendik aurrera beste irakurketei heldu beharko diegu, baina argi dagoena zera da. 4 lehendabiziko sailkatuak Euskadiko txapelketan Gipuzkoako ordezkari izango diren Orio, Donostiarra, Pasai Donibanek eta Hondarribiak, lanak tajuz egin dituztela, eta behintzat lehen 3 sailkatuen artean aldeak ez direla izan, bat ere arro jartzeko edo behintzat ausardia askorekin aurkari begiratzeko modukoak, Hondarribiak agian bai, denbora gehiago galdu du, 21 segundora geratu bai dira Oriotarrengatik, baina izango dugula borroka, hurrengo asteburuan ere esango nuke. Eskerrik asko, Gipuzkoako Federazioko presidente jaunak hurbildu digu ordenagailua, emaitzak ikusi ahal izateko, hemen punta hontan inpresorak eta guzti horiek, gaurko tresneri guzti horiek izatea ez baita horren bideragarria, ezta? Eta orduan bidea egin behar aldugun neurrian. Emakumezkoen ari helduko diogu, ala zer? Bai, guaindikan... Bai, segundo edo minututxo batzuk beharko dira, askorik ez. Azken estropada honen irakurpena, balorazioa, zerbait gehiago esan nahi duzu edo nahiko esan dugu? Ez, nik uste, esan da gelditu da, ikusi da ere, Getaria gelditu naiz pixka bat, jo irutu zait, ezakit, agian gaur talde apalagoak inetorri dira, edo, pixka bat gelditu diela, ez, espero nun igual gorago gelditu izana, urruti xamar gelditu diela irutu zait, azkenian... Ni Getariarrenarekin naiz, onartu, erresago onartzen dut edo enau horrebestar Hondarribiarekin agian, eta oraindik eta gehiago ikusita lehen bigarren luzetan, hirugarren luzetan non ibili diren, azken luzean iruditzen zait denbora askotxo azken erdian ere galdu dute, ez? Eta hori joko 21 segundu bat eizki, eta bukaeran, eta erdiraino, estropa erdiraino lehiai eusten jundia, baina nik uste ja 3. luzetik aurrea ja galdu dutela estropadan lehia hori, ez? Horixe da. Oriok 13. Gipuzkoako txapelketa lortu du, bada zerbait, eta Donostiarrak azken urteetan, 1, 2, 3, 4, 5, bigarren postu izan dituela ere, iruditzen zait, azpimarragarria ere badala. Emakumezkoak aurrera egiten ari dira, Abanteko agindua eman die epaileak, eta lanerako prest.
Haizeak esango nuke gora egin duela, pixkat oraindik eta gehiago nabaritzen dela. Bai, baina banderak ez ezik boiak ere ikusten da, mugimendu gehiago dute, baga hori ere pixkat, wala handiagoa. Bueno, bagoazeko goratzea, nola irtengo diren txanda hontan lehiatuko duten taldeak. Bigarren kaletik Hernani irtengo zaigu, Pasai Donibaneko Batelerak 3. eta Zarauzko emakumezkoak 4. kaletik. Bigarren txandari dagokionez, Ibaika izango dugu lehen kaletik, Hondarribia 3. eta Zumaia 4. kaletik. Eta 3. txandan Tolosaldea, aurtengo denboraldi gazera hontan oso maila polita ematen ari den taldea, baita iazko denboraldi ere. Orio 2. Donostiarra 3. eta azken 2 urteetan irabazle izandako Donosti Arraunekoak 4. kaletik izango ditugu. Ea zailtasunik ez duten estatxakeldu eta bere lanari ekin ahal izateko txanda hontan arituko diren 3 taldeak. Nola ikusten duzu txanda? Bueno, bai. Ez dakit haizearen eragina den ala ez, baina hor hots arraro bat entzuten ari gara. Bai, itxuraz. Bai, ez esan nahi nun, bueno, Ete Ligako traineruak ditugu, baina, bueno, denboraldi aurreko estropadetan ikusi da San Juanek oso maila ona erakutsi du. Euskotren Ligako traineruen artean sartu da, ez, egin dien aurreko estropadetan. Eta, bueno, igual Hernani nik uste izan daitekela apalena, ez, bai txanda hontan eta bai gaurko estropada hontan. Osea, irabazteko gehien duena. Bai, hori da, argita garbi. Eta, bueno, talde gaztetxoa eta bueno, pixka bat berritu ere bai, eta, bueno, ikusiko da, ez, horre estropada batzutan Zarautzekin gertu ibili da, beste batzutan agian urrutiago juntzaizkio, orduan, gaur galtzeko ez errez eta irabazteko dena duten eskauek. Bueno, hor lerrokatuak, baina agian zertxo baita aurreratuta ikusten ditu Zarozarrak, ez da? Bueno, eta orain alderantziz atzean eta Buiaren parean San Juandarrak ikusten ditugu. San Juandarrak ditugu gainera Gipuzkoako txapelketaren historioan, 18. izango da, jokoan izango dena berehala, baina San Juandarrak ditugula, garaipen gehien dituztenak, 4 aldiz lortu dute irabazle izatea, Oriotarrak 3 aldiz, Donostia Arraun eta Getaria Tolosak, bitan Zumaiak ere beste bitan lortu duen modu berean. Eta, bueno, lortu dute ontziak lerrokatzea, beso luze, patroiek, eta bandera txuria, ja, hasi zaigu Gipuzkoako emakumezkoen 18. txapelketa, Hernani 2. kaletik, Pasai Donibane 3. Zarautz 4. kaletik, azkenean zirudina baina arazo gutxiago izan dituzte ontziak lerrokatzeko, eta lanean tajuz ikusten ditugu, ja, 20 segunduak bete dira, estropadak era, ezin dugu nola ikusi dituzu zure taldekideak? Ondo, bai, ondo txukun gogotxo ikusten zaie eta bueno, hasiera behintzat iruditu zait oso politia indutela eta... Gehiegi erotu gabe, arraunean oso zentratuta ikusi ditut eta lanerako ahalegin horretan ondo ikusi ditut 3 taldeak. Bai, nik uste hori ez, gaina lehenengo estropadak dira ere bai, eta igual gorputza guaindikan ez dago guztiz ritmoz zea, eta irtera oso eroak izan gabe, ez, nahiko gogorra raunian eta... Erosia marragoak ikusi ditugu aurrerako txanda horretan, ez da? Bai, nik uste hori ez, hasieratikan luze raunian, eta, bueno, uda luzea da. Bere lanean murgilduta. Bai, baina igual gero aurrerago ere, bada ez, oza, guaindikan ekaina hasiera da, eta, bueno, guaindikan igual gorputza ez dago guztiz puntuan, eta gero izango ditugula, igual beste salida eroago batzuk, baino. Bueno, itxura sortxe ikusten ari gara, favoritoagoaren txartelarekin irten diren Pasai Donibane eta Zarauztarrak agian zatxo bat aurre hartu dietela Hernanikoei, 2. kaletik dijoazen
Hernanikoei, baina guazi besterik ez da egin, bigarren minutura hurbiltzen ari gara, eta itxuraz, itxasoaren egoerak ez du bera egin, agian zertxo baita argitu ere, datorren horretan argi gehiago ikusten dela, eta behintzat okerrea egitez duen bitartean gaitzerdi, ez da? Bai, ez dirudi noaintxe bertan aukertuko denik epe motzian, eta hemen nesken irutxan da ordu erdi, 3 ordu laurdenen bueltan jokatuko da, eta itxuraz behintzat ez du eguraldiak ez du aldaketa hundirekin. Espero dezagun horrela izatea, esango dizut nire lankide izan dako Patxi Egurrolak eta biok askotan esaten dugun moduan, guk iragarpen bat egin eta kontrako ateratzen da, espero dut zu ez ari hortakoa izatea. Arraunlarien zorioneako, Bai. Bueno, aurrera doa, hirugarren minutura hurbiltzen ari gara pixkana, eta, iruditzen zait baiestatzen ari dela zertxo bait, ez da? San Juan darrak zertxo bait branka erakusten ari ote diren, baina Zarauztarrak ere oso arraunean ondo ikusten ditugu, eta Hernanikoak, zuek aipatu bezala zure taldekideak, gian zertxo bait atzerago, apal, baina bere lanean sartuta, ez da? Bai, nik uste garrantzitsua dela gaur behaientzako estropadari ustea, ez haustea, eta atzean ez geratzea. Hori da, ez, eta bakigulan gauden, eta baina hori garrantzitsua. Non zaudete, konta iguzu? Aprobetxatu behar dugu, hemen zaitugula. Nolako taldea osatzea lortu duzue eta ze helbururekin egiten diozue aurteko lehen urtetik pixkat mantentzen den taldea da, eta hori albiste hona da, dudarik gabe. Bai, egia esan oso zaila da, eta gehiago eta arrantza asko dago orain Kantauri itsasoan emakumezkoen inguruan ere, Bai. Sare asko botatzen dira? Bai, asko, sareak, kainaberak eta denetik, eta arpoiak. Arpoiak ja, ez dakite. Eta bai, zaila da, eta Hernani bezalako herri baten, oso zaila da kirolau mantentzia, eta aurten notizio nahi izan da, hori lehen urteko neske jarraitze dutela, eta taldea nahiko mantendu dela, nahiz eta murritza izan, izan diteken albisterik onena, zalantzarik gabe. Bai, xeri asko edo urte txarrasko pasa ditugu eta hori notiziona da. Baina hori taldea gaindikan heldutzen eta ikasten, ez? Asko ikasten, asko dute ikasteko gaindikan. Eta nik uste lan honian nahi diala eta hori irakutsi behar dutela aurten. Balan horri usten diotela eta hemen sorpresak emateko gaude eta... Bai, aldiran guztiak, onak diren bitartean. Aurrera doa estropada, lentziaboga puntu horretara irister ditugu emakumezkoak, 2007 eta 78 metroko eremuan arituko dira, Ziaboga bakarrera, aurten, lehen aldiz Espainiako txapelketak ere neurri horretan lehiatuko dira, Castron egingo diren estatuko txapelketa horietan, hori ere bada albistea, beste albistea zera da, ez dakit ezken bai estatuko den, baina veteranoen mailan ere Espainiako txapelketa lehiatuko dela. Horre ere ez da bai da pixka bat egon diteke, emakumezkoan zerbait argitu da eta orain beste batean sartu behar gara. Horre, ase joera daukaguna, arraun mundu honetan. Bai, barkatu. Ea ze referentzi markatzen dizkiguten txanda hontan ditugun 3 taldeak. Zur, kronometroak, Zarautz aurretik, ez? Bai. Zarautzeko oso denbora politak egin ditu, Hortxe batakoak, Zarautz, 5:54, hortxe, San Juan darrak ere, 6 minutu, esango nuke, gero epaiek eskainiko dizkigute denbora zehatzak, kostaitzaio arrauna trinkeak entzea, frenatu eginda pixka bate ontzia, baina ondo utzi diote behintzat arazorik ez izateko Hernaniarren sartzearekin, zertxo baita ereki dira hasieran, baina ondo itxi. 6:20 inguru epaileekin bat egiten dugun. Aldeak oso argiak. Bai. Eta bai, bida, ezkenen San Juan, Zarautzek, tartetxoa zabaldu. Zirudiena, baina zabalagoa, Ziaboga puntu horretan, ez da? Hauek ere etxean jolaste dute eta ondo ez dautze dute tokia, eta
Eta, bueno, nik uste eroso aidiala, eroso ikusten zaia arraunean. 5:50 Zarauztarrek markatutako denbora, San Juan Darrek 10 segundo gehiago izan dituzte, 6 segundu, epaileak hartutako denboren arabera, eta 6:20 izan da Hernanikoek, hortxe ikusten duzue, Hernanikoek markatutako denbora. Aldeak, argi xamarrak, 10 segundu, bueno, badira zerbait, ez da? Bai, ez da guztiz erabaki horra, baina nik uste baietz. Gaina bi luzeko estropada bat da, eta hori, zibagogatik ateatzea aurretik eta gaina diferentzia horrekin, lehen esan den bezala, ez ja eroso baldin mazatoz, hoaindik bitzulera hoaindik eroso goa, eta bai, Eta Zarauztarrek zuk ondo badirazi bezala ezin bete osagutzen dute estropada eremu hau eta inguru hau kluba bertan daukate eta ordu asko eta asko sartutakoak dira itsas ur hauetan. Hoi da. Hauek ere taldea neurri batean eustea lortu dutela iruditzen zait, errefortzutxoren bat ere baita etorri zaiela eta bueno, eta liga horretan lan polita, lan txukun egin dezaketela erakusten ari dira gaurko honetan, ez da? Bai, ez garrantzitsua da urtetik urtera mantentzea eta taldea sendotzea, ez? Eta lehen urtean ja izpi batzuk egin zituzten eta bueno, gauza politak egin zituzten eta bueno, nik uste aurten ere gogotsu daudela, taldea mantenduz gero beti daukazu, ez? Koska bat gora egiteko aukera hori eta iruditzen zaite Zarauz zera heldutasunerako bide horretan oso nabarmen pausoak eman dituen taldea dugula. Onura horretan gauza nahiko argiak egin dituztela, banderaren bat lortu eta handien artean hor mokoka sartu ahal izan dira denboraldi amaieratan. Denboraldiak nahiko motz geratu zaizki azken urteetan. Emaitzarik onenak denboraldia aurrera joan ala lortu dituztela. Eta denboraldi hasiera honetan, txukun honetan ikusteak, iruditzen zait itxaropenerako ere arrazoiak emango dizkiela, Zarauztarrei. Bai, noski baietz. Baina hori ez, beste urte batzutan ja ima dituzu zure euki badituzu zure egun ez bereziak eta hola egun politak ez eta jendea mantentzeak eta jendea mantentzeko garrantzia handi izan dezake horrek. Garrantzia du, jendea mantentzen duzu, jendea ilusioakin dago, lekurtean egin duzun hori hobetzeko eta bueno, nik uste ilusio eukiko dutela. Bueno, ez dakit ilusioa den ala ez, baina behintzat ondo ari zaiote arraunari eragiten eta aizu 10 segundoko aldea San Juan Darrek kentzea zinagoa horretan, kontuan izateko bada. Baina San Juan Darrek seguru izan hauek ez dutela etxi eta aleginak eta bi egingo dituzte segundo jekendu eta ali izan ezkeo baita rapari pasar. Bai, hemen egiteko. Metako bandera pasarte inork ez dio utziko emateari eta ezin diozu utzi ze hori, nahiz 10 segundo aurretik zaudela jakin, besteak ere ez dute etxiko eta ikusten da hor burrukan jarraitzen dutela. San Juan Darrek talde gazte xamarra, baina batelerak dira eta hauek ja label horrekin ateratzen dira eta on edo txarrerako, baina batelera, ezta? Bai, bueno. Niretzako hori ez, niri arraunen ibiltzen izan garaiko batelerak eta gaur egun ja... Orduan 8ak ziren, Ez daude ordungo, baina, bueno, haizu behaiek batelerak dira eta izen hori defendatu behar dute. Eta, nik uste harrotasunarekin eramate dutela ere bai, ez? Zalantzari gabe eta emakumezkoen borroka horretan ere eragin eta zerezan handi xamarra dauka batelerena, ez da? Historia ezagutzen duzu, ez da? Bai. Napoleonen kapitainak uste dut oraindik ere gogoratzen direla San Juan Dar batelerek emandakoekin. Bueno, hortxe lanak amaitzen eta txukun ja! Zarauztarrek amaitu dute eta garaile lehen txanda honetan, San Juan Darrak ez dute denbora gehiago galdu ja! San Juango batelerek ere amaitu dute, bigarren postuan estropada eta berehala izango ditugu Hernaniarrak ere amaiera puntu honetan. Aldea areagotu eginda, garaile Zarauztarrekiko
baina lehen aipatu bezala bakoitzak bere helburuarekin ekiten dio estropadari eta denboraldia zeran gaudela kontuan izan da ere, modu batean edo bestean prestatzen dituzte prestatzaileek, antolatzen dituzte, Hernanikoek ere amaitu dituzte bere lanak, 3. postuan. Denborak berehala jasoko ditugu, gogoratu hurrengo txandan izango ditugu. Ontziak, Ibaika lehen kaletik, Hondarribi 3. eta Zumaia izango dugula 4. kale horretatik. Batzuk helburu bezala erakutsi nahia azken urteetako maila horrei eusten diotela gutxienez, eta besteak aurre egiteko gai izango direla ere erakutsi nahien. Zarauztarrak eginiko denbora 17, 87, berehala ikusiko dituzu denbora pantailan. San Juandarrek, San Juango Batelerek 11, 25, 47, eta Hernanik markaturiko denbora 12 minutu 2 segundo eta 56 eunen. Ze valorazio, Alize? Denborak ikusita, referentzia baliagarriak eskutartean ditugula beste... Bida, San Juanek argi dago juneko luzean galdu dula diferentzia guztia zarautzekin. Poparian lan polita oso txukun egin dute. 2 segundu jandi diote, baina ez da nahikoa izan, ez? Ez, eta gaina irabazitako segunduak berdin da Brankas edo Poparian irabazteak, Hemen balio duena azken denbora da, ez da? Eta ez, baina, bueltako luze honetan hori eutxi diotela, eta ez dutela ere zarautze aldeiten utzi. Eta hori aipatzatik ere, Bida Hernani ere ziabogetan minutu erdira zegon, eta azkenean, ez da proportzioan igo diferentzia hori, pixka bat. Edo beste irakurketa, Zarauztarrak, Brankas oso maila polita mandutela, baina Poparian olako nagusitasuna ezin izan dutela mantendu. Baitare. Hoixe, esateko. Ikusiko dugu, ea bigarren txanda hontan arituko diren ontziak zer eskaintzen diguten. Itxuraz maila goreneko ontziak ditugu, paperean eta ze lehiaketetan dabiltzan ikusita, eta zer azken urte hauetan erakutsitako zer erakutsi duten ikusita. Zumaiarrak trainerietan oso lantxukuna egin dute, eta hori izan diteke erreferentzi baliagarria. Hondarribiak azken urteetan maila polita erakutsi du, Euskotren Liga horretan erdi mailan sendo ikusi ditugu, eta disgusto txoren bat ere eman diete aurregoko taldeei. Eta Ibaikakoak nahiko problema izan badituzte ere maila horrei eusteko, baita bulegoetan ere izan dute arazoren bat edo beste, baina erakutsi beharreko maila erakutsi, frogatu dute eta hor jarraitzen dute Euskotren Liga horretan, ez da? Hori da, hain urrengo bitxandetan Euskotren Ligako traineruak ditugu, eta nahiz da liga hain ikasteko hilabete falta, gaurkoak pixka bat adierazle gisa erabili dezakegu, ez? Liga horri begira nun ibiliko den bakoitza. Horixe egin beharreko eta egin nahi dugun hausnarketa. Horrendik ere denbora pixka bat falta bada ere lanak, bere lanari heltzeko Euskotren Liga horretan. Hemen estropada eta entrenamendu bakoitza balekoa da, azken emaitza hoiei begira. Eta gaurko hauek, argi dago denboraldia amaierarako ez direla erabaki horrak izango, baina eguneroko lan horretarako izango dutela bere eragina. Zer egin behar den edo zer konpondu behar den ikusi alizateko. Hori da, eta nik uste gaurko egunak ere estropada batea jokatzen dian txapelketak dira, ez? Eta entrenamentu on bat bezala ere erabili daitezkela, ez? Honek ligan ez du ezer baldintzatuko, baina liga hasi aurretik pare bat 3 estropada izateak, ez? Erritmoa hartzen juteko, nun zauden, nola zauden,
ba, bueno, Hor ere, talde bakoitzak eta prestatzaile bakoitzak bere helburuekin ekiten die orain egiten diren estropada hauei. Hori da, ez? Baina, bueno, froga politak diala ikusteko nun zauden eta nola zauden. Batez ere barrura begira, ez? Bai. Zure prestakutza nola... Bakoitzak bere helburuetarako eta bere irakurketak eta bere aldaketak eta bere frogak egiteko erabiltzen ditu estropada hauek. Baita batzuetan, bagian gero ligan horren beste arituko ez diren arraunlariak sartzeko, prestatzaile eta talde bakoitzak bere taktikak eta dituela. Bakoitzak mundu bat da eta bakoitzak bere helburua du. Bakoitzak mundu bat gara eta taldeak, hori, unibertsoa. Bueno, pixkana hurbiltzen hasi dira. Helmuga irteera puntu horretara. Haizeak behintzat ez du bera egiten, baina aldaketa nabarmenik ere ez da antzematen. Eta, bueno, eskertzekoa izango da arraunarien aldetik baldintza antzekoetan aritu izatea, ez da? Bai, beti, bueno, gure eskutatik kanpo dauden gauzak dira, ez, eguraldia eta baino... Eta horrek ematen dio xarma berezi bat kirol honei, ez da? Bai, baino, bueno, beti ere zure alde jokatzen dunean aldaketa horrek, bueno, ondo, baina zure aurka jokatzen dunean beti gelditzen zaizu. Re, Dios. Zea hori ez, eta orduan esan baina aitzakia bintzat geratzen zaizu, eta bueno, eske horren aurka ezin genunen ezerrekin. Beti ere baldintza berdinetan jokatzeak, bueno, ez dakit, justuagoa edo dela esan dezagun ez, azkenean benetan bakoitzaren bakoitzak irtera azkarra, iruditu zait esan duela epaileak izango dela, beraz, zurri beharko dira, eta alde txikia baldin badago ere eta kale batetik bestera, traineru batetik bestera, irtera emango dela adierazi die. Elias Arruebarrenak, bandera Euskal Federazioko burua, demora gutxi dela eginiko hauteskundeetan erabakitako aukeratutako presidente jauna. Lanean 4 ontziak, lehen kaletik Ibaika, Hondarribia 3. Zumaia 2. kaletik, eta paper gainean itxuraz, maila gorago bateko ontziak, 20 segunduak. Bete dira, estropadak ere ezina dugu, eta 20 segundu hauetan behintzat ez da ikusi, ez dirudi talde bat edo beste atzean geratu denik, Ez, hiruak parian atea dira eta parian jarritzut. Estropada aurrera joan ala, ze aldera egiten duten ontzien postu horiek. Lanean serio, irteran ere nik esango nuke nabaritu dala beste, nire bentsatala iruditu zen, beste sendotasun bat, beste pausotxo batekin ekiten diotela. Agian liga forman beste pausotxo bat edo eskileran zertxo bait gorago egongo ote diren. Niri iruditu zait, ez dakit. Lehen palada horietan... Beharko luke, baino. Bai gizonezkoen mailan eta baita emakumezkoetan ere, nik behintzat lehen palada horietan asko adierazten haute. Sendotasuna, sortzen duten apar, gogo, ez dakit nola esan eta harritzekoa da, ze normalean. Hainbat gauz esaten ditugu, baina niretzako behintzat oso adierazgarriak izaten dira lehen palada horiek, berriro ere diot, eta iruditu zait. Erakutsi dutela beste goze batekin, beste gogo batekin ekiten diotela. Beste grina batekin. Bueno, bida, badi hori Zumaia eta Hondarribia hor paren da Ibaika pixka bat atzean gelditzen hau. Bigarren minutua oantxe bete dugu. Kontu izan bestalde, utxik dagoela bigarren kalea, eta erreferentzi horrekin, igual pixka bat ere ez dela horren argia izango, baina itxuraz bai. Itxuraz 3. eta 4. kaletik doazen Hondarribia eta Zumaia alde pixka bat kendu dizaiokete horretako Ibaikakoa. Ez da, traineru erdi bat, esan duke, baina.
Bai, lehen luzean, gizonezkoen txandan, 3. txanda horretan Hondarribia aipatzen ari ginen oso atzean geratzen ari zela, eta azkenean 3 segundu besterik ez ziren, ezta? Bai, askotan ere ematen dian erreferentzik ez dia... Ematen direnak edo ikusten ditugunak. Ikusten direnak gai hori da. Ez dia erreferentzi gara zuzenak. erreferentzi alik eta fidagarrienak entzulei ikuslei adierazten, ez da? Eta gero irudiak oso politia diak airetikan, baina ezagizu ze angulotatik dauden eta nola, eta estropadaren muarekiko. Baina hortarako gaude, ez da? Bustitzeko eta gero egurra hartzeko, hauek ezertxore ez dakite, ez dakit zer esaten ari ziran, eta ara gero. Bueno, gu ere aita eta amaren seme alabak gara, eta nik beti aldarrikatzen dut hankasartzeko eskubidea, ez da? Bai, noski. Bueno, ez gara olako sakontasunetan sartuko, nahiko sakontasun badugu hemen itxasertze honetan. Eta, haizu, bereari heltzen ari zaiotela, 3 minutu eta erdi estropadari zera eman zaionetik, Hondarribia esango nuke, Hondarribiak branka erakustea lortu duela, erreferentzionen arabera, bai. Eta Zumaiarrak ere 4. kale hortatik lan txukuna egiten ari dira, ondo eusten ari zaiete. Lehen Donostiarrarekin aipatutako gauza bera, konturatu altzara Zumaiarren patroia lema behin baina gehiagotan 4. kale hortatik joan da ere, bai, ateratzen duela eta ontzia oso horrekatua eramatea lortzen duenaren adierazle badala, ezta? Eta Ibaika lehen kale horretatik, aleginak eta bi egiten, erakutsi nahirik, denboraldi hasieratik bere inguruan egon ditezken zalantzatxo hoiek, ez direla funtseskoak, eta aurten ere borrokan aritzeko prest ditugula Madalenekoak. Gero gaina kale netzako, kale txarra ez, aleia, kale bat utxa daukazunan tartean ere beste papeleta jokatu berdezu, eta hori... Erreferentzi desberdina da. Bai, eta hori ere pixka bat jakin behar da, eramaten, eta ez da berdina, ez? Bai, kudeatzen. Agian, ondo baldi badakizu, aprobetxatu dezakezu, itxasoaren baldintzak segunta zeintzuk diren, koltsoi hori duzulako, batea edo bestea egiteko. Baina batzutan emateu, zu bakarrik zoaz kale hortatik, eta estropada beste toki batean jokatzen nahi dela, eta batzutan ematen du bidea pixka bat galtzeko edo ateratzeko, ez? Estropada hortatik. Baina, hortxe daude. Engainagarria izan ditekera alegia. Bai. Baina, ez ikustea, hauek ere ez daudela. Ez da roparitzeko eta hortxe uste jotela ondo usten diote estropadari. Eta palada berean, Palada berean ikusten ditut Hondarribi eta Zumaiarrak. 5 minutu igaro dira, gogoratu denborarik onena lehengo ziabogan zarautzek markatu, lehen da biziko ziaboga horretan lehen txandan 5:50 denbora markatu dutela, eta itxuraz denbora hori hobetu beharko lukete txanda honetan dijoazen ontziak, ontziak esaten ninduan oiturak dira, barneratutako ontziak 3 bai dira, bigarren txanda honetan lanean ditugunak. Hortzik ikusten ditugu buiak, balizak, eta 5:50 ez dute hobetuko, Gertu egon ditezke, baina hobetu ez. Oraintxe bete bai dira 5 minutu eta 50 segundoak, argi dago Laurak, gainditu egin dituztela, eta ara erreferentziak, Ibaika, Hondarribia, Telmo deun Zumaiako ontzia, eta zertxo bat joan egintza jo gainera, ereki egin dira. Zer esan dizut egurrolarekin gertatzen zitzaigula, guk esan eta kontrakoa gerta. Eta, gainera aitortu behar dut, naizetan ere alaba urten ez da bilen arraunean, baina gustora. Ikusten dut herriko Ibaikako taldea, lan polita eta gustoko lana egiten. Ze lehen aipatu duzu garai bateko Ibaika eta batelerak, ze nolako mailan ari ziren, azken urteetan maila apalago batean horretakoak eta sufritza ere tokatu zaio behin baina gehiagotan. Bai. Denborak hementxe ditugu, Ibaikak 6 minutu eta segundo bat, bigarren Zumaia 6 segunduko denborarekin eta Hondarribia 6:3ko denborarekin, 3. postua lehen ziaboga honetan. Lehengo txandakoek baina denbora eskasagoak egiteak, zer adierazten dizu? Bai, bida San Juanen denbora indute, hori, Zarautzek markatu denbora honena, oain ikusiko dugu, ea Zarautz lehen aipatu dugu bezala, brankaz oso ondo junote dan, eta gero
ez ote dan poparian hain ondo etorri eta ez hor pixkat hitz egiten nahitu geana, ze gero hori, San Juanek ez du Zarautzen markatu duen diferentzia hori gero bueltakoan ez da gehiagora jun, eta pixkat hori ez esan deula, igual Zarautzek pixka bat buelta hori izan dula okertxeagoa edo. Pues guain ikusiko gara ez, nire izan pixka eta harrituta gatu naiz ez. Pentsatzen nun hobetuko ikusita ere baldintzak ez diala aldatu. Pentsatzen nun... Arizu eta nola engainatu gaituzten Ibaikakoak? Bai, bueno, hori dudi gabe. Bueno, amaieran Zarauztarrek markatutako denbora 11 minutu eta 17 segundo, 87 unenekotakoa izan da, eta hori izango da talde hauen erreferentzia, eta jakitun suposatzut pinganilloak eta berotzen hasiko zirela, eta esango zietela Zarauztarrek denbora desente laburragoa markatu dutela, eta hori hobetzea helburua izanik, astindu beharko dituzte. Ederki? Bai. Besoak, arraunak eta auzpoak. Eta bai, gorputz osoa. Norbait batek belarria gorri ukiko dagoeneko. Baten batek ere, aizu, izorratu eginda eta ez dut ezertxo ere entzun. Bai, lasartu eder hartuko dute, behin baina gehiagotan patroieko horiek eskatzen direnean, Bai, bateria bukatu zaio eta entzun. Arazoak ditu. Bueno, guazen txantxak alde batera ustea, hauek broma gutxi. Broma gutxi dituztenak eta bi, eta Ibaikakoak gainera seguru nago, ez dakit berak zer referentzi jasotzen izango ziren, baina ikustea, frogatzea, lehendabizikoak izan direla maniobra puntu horretan, pose ederra eta ederki auspotuko zitun, Bai, eta hortik anateatzen zea, txispa batekin, nik harria. Ziaboga eman eta hor erdian eta parekatua edo erditua hor erdian zaudenean ikustea oraindik ere besteak ez dutela brankarik sartu, ase auspoa ematen dizun. 10 minutu berehala estropadaria zera mantzaionetik, minutu eta erdiren bueltan helmugan behar dute izan, gutxiago. Zarautzek markatutako denbora hori hobetu nahi baldin badute. Itxuraz, hirugarren eta laugarren kaletik doazen Hondarribia eta Zumaia lehen bezala oso parekatuak ikusten ditut. Hor dagoen tarte horrek lehen engainatu egin gaitu ederki, Ibaika lehen kaletik eta Hondarribia hirugarren kaletik baidoa, eta bigarren kale hautsik joanik, aipatu dugu, ezustekoa eman dutela, eta lehendabizikoak izan direla Ibaikakoak Ziaboga puntu horretan, aldeak ez dira handiegiak izan, baina aizu, behintzat albiste posgarria jasotzeko nahikoa izango zela, eta ikus dezagun, estropada helmugara hurbiltzen ari diren honetan, gauza itxuraz Hondarribia, eta norabideekin ere badago alde pixka bat, Zumaiarrak hasiera batean xuxen, baina gero estriborraldea hartu dute. Hondarribia, esango nukenik, Hondarribia, eta Ibaikako agian luzesko egintzaiola bigarren luze hau. Bueno, behintzat aldeak laburrak, aldeak, baina erne, bideo finish, Ibaika, ja! Eta ja, Zumaia. Ni busti egin naiz. Bai. Alderik ez da izan iaia, baina nik esango nuke Ibaikakoak branka sartu dutela. Branka sartu du aurret. Abiadura. Ikusi beharko. Bai, referentzia eta epaiek daukaten lerroak zer markatzen duen. Baina guztua behar dute izan, lehen edo bigarren izan, badakit guri berdin zaigu, paperaren gainean, beroiei ez, baina kriston estropada bota dute, Bai. Une oro hirugarren ikusi ditugu. Bai, baina bai Ziabogan eta bai helmugan. Hala, isilik nahi. Guazen ikuste errepikapena. Hortxe, bai. Neko argi. Ja, eta buf. Bai. Buf. Bazen, hemen ditugu denborak.
eta nire herritarak gustora izango dira. Jo, aldea, baina kristona, 76 eunen. Ibaikak 11,22,6 eunen. Hondarribiak 11,22, 76 eunen, 60 eunenekotako aldea, segundo erdia. Eta Zumaiak, Zumaia ja, 3 segundo gehiago berri zen ditugu, 11,25, 32. Txantxak alde batera utzita, aizu estropada polita, borroka, parekotasuna, eta denboraldi interesgarria eskaini dezaketenaren adierazlerik onena, ez da? Bai, osea, guztiz ados Baikoz bada ere, guztiz ados, ez? Bai. Bai, honek esaten du, hori, taldeak, agian gehiago edo gutxiago duki dezakete, bakoitzak bere... Bai, eta orain bakoitzak hemen ere bere irakurketak ingo ditu. Ez, kalea, erreferentzia, aizea... Bai, baina, 3 segundun, 3 segundun, nik uste izan daitekela eskatu dezakezun estenatoki hoberena. Guretzako egon diteken albisterik onena, pero jentzako ez. Ez, baina, liga lehiatu bat izatea eta segundu gutxitan untzi asko egoteak, asko esan nahi du bai, asko ematen du bai espektakuloantzat, eta nire iritziz ere, kiroloni eta emakumen kirolai ere zea egiten dio, ez? Mesede, dudarik gabe. Mesede handia egiten dio, esan nahi du, mailak parekatzen nahi diela, jendeak geroz eta hobeto prestatzen ditula gauzak, eta badagola sendotasun bat, eta badagola etorkizun bat. Bai, eta ez hori bakarrik, olako borroka eta horren parekatuak diren estropadetan, ligetan, lehietan, garaia izateak beste gauza bat. Bai, argi. Bai. Azkenean besteak ere irabazi nahi dituzu eta nagusitasun handiarekin, baina borrokatua benetan parekatua izan den estropada batean garaia izateak beste xarma bat badu eta zure barruan ere beste eragin bat izaten duela onartu behar dugu. Bai, eta saltxa hori egotea ere, ez? Ez beti bai, noski, horregatik diot. Berdinak, eta batzutan tokatuko zaizu ez irabaztea. Zuzarenean beti irabazten ari dana, ez diozu horre beste, eta baina nik ezin dizut esan ze sentitzen den, zen eritzai gertatu. Nik bizi izan dut, baina orain dela urte asko, orduan ja ez dut gogoratzen ere. Bai, egitzegia da, irabazten nahi zanean beti, irabazte gozia hori dakazuta. Baina argi dago publikoantzako eta espektakuluantzako eta denantzako eta nik uste kirolan osasunantzako ere bai. Osa, beharrezkoa dela. Ola egotia gauzak estu egotia eta... Aizu, eta emozio faltarik estu izan, Ez. Txatna honek, bai ziabogan, baita amaieran ere, ze ia, nik hirugarren ikusten nuen Ibaika. Zertxo, alde handirik ez, baina hirugarren ikusten nuen, eta ara? Eta azkenean bila. Esan beharra da katalare, ez dula lortu Ibaikak zarautzen denbora hobetzea. 5 segundu. Bai, hori ere badari dira. Hori ere, jendia jakin dezan, ez dakit. Igual jendiak ez ditu apuntatu datu guztik, eta... Hortarako gaudegu. Eta, esan hori txandaira zute, baina, bida zarautzek... Bai. Aipatu dugu oso estropada txukuran egiten ari zirela, eta azken urteetan gero, eta sendotasun gehiago erakusten ari direla, eta bere maitzek, esango nuke, hori bai estatu egiten dutela, ezta? Bai, gaur lehiak zuzenak dira, gero ligan ez dute elkarren aurka jokatuko, baina, erreferentzi polita da ere bai Zarauztarrentzako. Hirugarren txandaren sai gaude, gogoratu nola irtengo diren ontziak, Tolosaldea, Orio, bigarrenetik, Donostiarra, hirugarrenetik eta Donostiarraun izango dugu laugarren kaletik. Prestatzen diren bitartean, eten txiki batek ingo dugu bere alabortatuko gara.
Bueno eten honen ondoren eta gure paperak eta gure jaso beharreko datoak zertxo bait txukunduta xuxendu edo argitu. Ondoren, azken emakumezkoen Gipuzkoako txapelketaren hirugarren estropadari, hirugarren txandari ekingo diogu 2778 metroetan arituko diren lau taldeak, Tolosa, Aldea, Orio, Donostiarra eta Donostiarraun izango ditugu. Gogoratu azken bi urteetan Donostiarraunek ligak eta Donostiako estropada bezala Gipuzkoako txapelketa ere irabazita ditugula. Eta bitan garaipena baita lortu ere, Donostiarrak ere beste bitan irabazia dauka txapelketa. Eta garaipen gehien dituzten taldeak, Pasai Donibanakoak ditugula, San Juango Batelerak 4 garaipenekin, 3rekin Orioko taldekoak, eta Zumaiarrak ere bitan lortu dutela Gipuzkoako txapeldun izatea. Pixkana hurbiltzen ari dira irteera puntura epaileen aginduak jarraituz lanean izango ditugun lau taldeak, eta gogoratu, lehen anitzak adierazi bezala, denborarik onena erreferentzi baliagarria, txapelketarako erreferentzia, Zarautzek markatu duela 11 minutu 17 segundo eta 87 eunenekotako denborari esker, orain arteko denborarik onena markatu bai dute zarauztarrek, bigarren txandan aritu diren Euskotren ligako ontziek ez baitute lortu denbora hori hobetu ahal izatea. Txandontakoek bai, ezta? Lortuko dute denbora hori hobetzea. Zer diozu? Bueno, teorian beharko luke, ez? Baino, haitzu bate daki. Bueno, itxasoan behintzat, itxasoa igual bai zertxo baite altxatu da. Haizea ere ez dakit berdina den, Bai, zikindu inda, girua. Bai. Ara getariko xagua nola ikusten den. Hor laino artean eta argibili. Bai, hor badiru di ura. Bai, hor txubaskoa eta denetik dator, Ura ida eta honeak dator, eta... Ui, zarauztarrak, nola ari direko osatzen. Ametxetan. Erne epailea hortxe ikusten ari gara, berehala suposatzen dugu lehen bezala epailea irtera emateko helburua izango dutela, oraindik eta gehiago berriro ere diot, Getari aldera begiratu eta xagua hor laino artean, desagertzen ari da, ez ote dutela apurtuko. Bueno. Tensioa eta eskakitasuna itxuraz izan dezakegu, Bai. Itxasoak eta eguraldiak bere kapritxoak izaten ditu eta itxura guztien arabera baldintzari txarrenak izango dituzte, txanda hontan arituko diren lau ontzi favoritoek. Emakumezkoen Gipuzkoako 18. txapelketa lortzeko ahaleginean izango ditugun azken lau ontziak. Bandera txuria. Hase tensioa. Bandera txuria jetxe egin dute lehorretik. Berriro gora. Baita beste... Ja! Hasi zaigu, hirugarren txanda. Tolosaldea lehen kaletik, Orio bigarrenetik, Donostiarra hirugarrenetik, Donostiarraun laugarren kaletik. Eta bereak eta bi emateko ahaleginean, parekotasun ikaragarria lehen palada hauetan. Eta, oraingoz behintzat itxasoak, 20 segunduak igaro dira, estropadak era, ezina dugu. Oraingoz behintzak, itxasoaren egoerak ez du baldintzatzen, ez du eragozpenik sortzen. Ontzien artean, irtera erabat parekatu eta borrokatua, Bai. Lauak pare-paren, iritsu zait pixka bat arraun lagunak atzeatu da, atea ote den, hemen entzuten dugu haien delegatua ere keixan, ez dakit. Irtera hortan pixka bat atzeatu da, atea ote dian. Minutua bete da eta alegintzen ari ginen entzuten, Donostiarrauneko ordezkaria hurbildu egin da epaile mahaira eta arazoren bat
edo zerbaitekin oso ados ez zegoela ere adierazi die. Bueno, kontua kontu, lehen minutua bete ondoren, aurrera doa estropada, eta, bueno, serio, gainera, eguraldia makur eta ilun dagoen inguru horretara hurbiltzen ari dira pixkana, Bai. eta, desiatzen, alik eta azkarren izatea, beti hala izaten da, baina gaur oraindik eta gehiago, baldintza txarro horiek jasan beharra izateko, ez da? Hoi da, lehenbailen iritsi, puelta, eta... Bueno, erreferentzi honen arabera, esango nuke, lehen posturako parekotasun handi xamarra, baina Donostiarra izan ditekela... Donostiarra atzean gelditzen ari dela, iritsu zein nahi ere. Bai, hirugarren kale horretatik atzean geratzen ari dela. Ea Ibaika eta lehengo txandakoekin alderatuta, bai, itxuraz, hontan ezin dugu hankarik sartu. Ez, bigarren eta laugarren kaleak referentzia emate gute, hirugarrenarekiko eta ikusten da, bai, atzean gelditu diela. 2 minutu eta erdi bete dira iaia estropadari zera eman zaionetik, gogoratu denborarik onena Ziaboga puntu horretan Zarauzko enbatak markatu duela, 5 minutu eta 50 segunduko denbora markatu zain zuzen ere, eta lehen da biziko postu horretarako borrokak berean jarraitzen du, eta gauzak ez du. Igual Oriotarrak zertxo baita aurretik, baina, bueno, zerbait esateagatik, eta botatzeagatik. Argi dago alde nabarmenik ez dagoela. Ez du. Eta ikusten dugun bakarra zera da, agian Donostiarra iragarpenetan ere ikusten eta ez zuten gerun moduan, pixka bat atzeo deon daiteke, no? Ibon Urbietak prestatutako taldeak aurten agian mailan zertxo bait behera egin ote dutela ikusi edo entzun edo iritsi zaigula, behintzat, eta itxuraz baieztatzen ari da hori, oraingoz behintzat. Hemen ez da bromaik, Ni gustatzen zait, bustitzea eta botatzea, baina ena ausartzen ezatea. Nor da aurretik edo nor zertxo baitatzetik, parekotasun ikaragarri ikusten ere bai naiz. Bai, nik uste oaintxo bertan mintzat, Ziabogara iritsi hartian hola jarraitze baute... Itxasorratza ez ote dute jarri beharko, ze iluntzen ari da, erabat, Bai, eta lainoa sartzen ari da. Oaingoz nik uste nahiko argi ikusten diala balizak, baina... Zorionez bai. Baina, bueno, gu ja hemendikan Getaria gehoz gutxu. Guk ez ditugu ikusten. Behintzat balizak lehen bezala, eta bai, xagua oraindik bai, baina kostata. Bueno, xaguak eta arratoiak alde batera utzi, eta 4 minutu eta erdia bete dira estropadaria zera mantzaionetik, eta ikusi behar gauzak nondik nora doazen, lehen da biziko postu horretarako gauzak ez du, baina esango nuke Tolosalde Donostiarra bi ertzetako ontziak lortzen ari direla, zertxo bat aurrera egitea. Eta hori da iragarpenek gainera baieztatzen dutena, ez da? Bai, bueno, aurre... Paperaren gainean. Aurre denboraldian hori ikusi da, ez? Hortxe arraun lagunak eta... Aurre denboraldian eta lehengo denboraldiaren amaieran. Eta Tolosa ere bai bilidiala... Bai. Hor lehian, ez? Ez du. Paperaren gainean behintzat, biak dira ontzirik sendoenak eta garaipenerako posibilidade gehien dituztenak, berriro ere diot paperaren gainean. 5 minutu ia eta erdi igaro dira, 5:50 Zarautzek markatu duen denbora, eta goazen ikustea, ea denbora hori hobetzea lortzen duten. Artxe euriko dio. Bai, alde haundiegirik ez behintzat. Erekitzen hasiko dira pixkana, baina kostako zaila denbora hori... Denbora hori ez dute hotzuko. Ez bentsatzia bogotan. Ez. Oraintxe bete da denbora hori, eta... Tolosaldea lehen da biziko postuan, Donostia Arraun eta zertxo baita ereki dira gainera. Bigarren, 3. hortxe Oriotarrak ere ikusi ditugu. Zirudiena baina gertuago,
Donosti Arraunetik, eta Donostiarra, Bai, Donostiarra atzean. ja, laugarren. Asmatu dugu hortan bentsat. 6-19 behin-behineko guk hartutako denbora, guazen denbora ofizialak jaso bezain pronto, hoien azterketari ekitea, baina Tolosaldeak erakutsi du, denboraldian behin-behin gehiagotan lortu dute denboraldi hasiera honetan Arraunen aurretik geratzea, eta gaur ere helburu horrekin irten direla. Bai, eta ez daudela txantxetako, eta hauek ere... Eta Oriotarrak ere ez dirudi etxitzeko asmoarekin ekin diotenik, Ez, denak garaipen gozez, eta... Ea, hemen ditugu denborak, eta bere alazuek ere hortxe dituzue, eta denborarik onena Donostiarrauneri eman dieto epaileak, hala izango zen, baina ni behintzat iruditu zait zertxo baita aurretik. Sartu ote diren, ez, imaginak, frogatu egiten dute, epaileek ibili direla gu baino finago. Bai. Bost berrogeita amazazpi, ondorioz, 7 segundo gehiago zarautzek baino behar izan dituzte Donostiarraunekoak. 3 segundo gehiago Tolosaldeak, 6 minutu justuko denbora eman bai diete, ondoren Orio 6-3 eta 6-18 denborarekin Donostiarra laugarren postuan. Bota, irakurketa. Bueno, Ez dugu lasmatu. Ez hori ez, eta bueno, baina, gu berriketako gaude eta epaileak denborak hartzeko, ez? Eta ez alderantziz, así que... Ara, nik bai. Adar jotze bezala esan dut itxaso ratzarena, baina ez dakit, Baina, lainoa gainean sartzen ez zaie. Eta, hemendik nahiko argi ikustea goingoz, baina, behik ez dakitze bizte daukaten hor kanpotik egia esan. Bai, berak ikusiko dute, baina argi dago baldintzak erabat aldatzen ari direla momentu batetik bestera, Bai. Hori, esan, Arraun aurretik sartu da, baina Tolosarrek hortxe usten dute, oain hori jo pixkat... Eta ez dira inondik inora fidatzeko moduko aldeak, Eta hori jo pixka bat igual bai, traineru bat atzetik... Donostiarra bai jokuz kanpo geldituan ikuste. Ziabogan 6 segundo kontzentzizkion hori Donostiarraunek, eta, ez dira alde erabat finkatzen dutenak estropada, baina, markatzen dutenak bai, eta gorakan, argi xamar egin beharko lukete Oriotarrak borroka horretan sartu ahal izateko. 3 segundo besterik ez, Tolosaldea eta Donostiarraunen artean, hor ja gauzak desberdin ikusi daitezke, baina argi dago Donostiarraunekoak aginte makila ateratzeko helburuarekin irten direla gaurkoan, Akabo bromak. Bai, hemen gauzak serio jartzeia eta nik uste hemen inork ez dela etorri ezer gordetzen, hemen denek dena ekarri dute eta gaur dena irabazte etorria. Eta, hortxe, Tolosa, nik ez dut ikusten aldeakin... Ez, 3 segundo. 3 segundo traineru bat. Bai, eta gainera kontuan izan da, batzuk lehen kaletik datozela eta besteak laugarrenetik. Ikusi dugu, lehengo txandan ere Ibaikarekin gertatutakoa, ez da? Iruditzen zitzaigun atzetik zetozela, eta azkenean berak lortu dute branka sartzea. Orio iruditzen zait ondo eusten ari zaiola, eta galtzen zituzten 6 segundo horiek behintzat ez direla nabarmen aregotu, handitu, eta zalantza zera da. Lehen da biziko postu horretarako erreferentziak sail ditugun honetan, nork lortuko te duen branka sartzea. Ziabogan behintzat ikusi dugu, Donostiarraunek lortu duela denborarik onena, naiz eta guk kontrakoa esan dugun, baina bere zorionerako epaileek markatzen dituzten denborak dira balio dutenak. Eta ea, gauzak nondik nora doazen, ni Arraunen alde bustiko nitzake. Bai, baina gertu da azkauta. Bai, oso sendo ikusten ditut gainera, ontzia oso orekatua, baina ikusi dugu, lehengo txandan Ibaikak azken metroetan gure referentzitik ikusita nola branka sartu duten bat-batean, baina iruditzen zaitea sustekorik ez dela izango, Ez da izango ezustekorik, eta berriro ere Donostiarraun, ja! Donostiarraunek garaipena,
eta baita denborarik onena. Ja! Tolosaldeak ere lortu du garaipena. Orio, ja! Oriok 3. postua txandan. Eta Donostiarrakoak hortzi ikusten ditugu, zertxo baita atzeratuta, lanak amaitzear. Berehala jasotzen ditugun denbora ofizialak eta sailkapena eskaintzerik daukagun, baina argi dagoena zera da. Ja, Donostiarrak amaitu ditu bere lanak. Donostiarra honek lortu duela berriro ere garaipena. Eta hirugarren garaipena baita lortu ere, Oriotarrekin berdinduta geratuz Gipuzkoako txapelketei dagokionez. Sendotasun erakutsi dute, bere buruarekin erabateko konfiantza. Bai, eta azken zati honetan, hor branka jarri dute aurretikan, eta segi. Txantxetan esaten dugu normalean, baina motor arrankau eta txau. Bereari ekin diote. Bai, eta lehengo denboraldian 11 bider ikusi genuen ura. Hori da, bai, eta diferentzia mantendu eta hunditu. Bai, nik uste dut ziabogan, baina argiagoak izan direla alde horiek. Bai, ni 6 bat segunduko aldea hartu diet, eta Eta arraunean oso sendo, oso berean, argi dago taldea mantentzea lortu duten neurri handi batean, eta gero eta sendotasun gehiago antzemate zailera esango nuke, etxabe prestaturikoei. Heldutasun hori lortu dute, eta azkenean mantentzen badezu taldea urtetik urtera ez jende berdinakin heldutasun hori... Venga, hementxe ditugu denborak, pantailan ere berehala ikusiko dituzue, 11 minutu, hortxe, 10 segundo eta 8 eunen Donostiarra honek markatu duen denbora, eta horri esker, 3. aldiz, Gipuzkoako txapeldun izango ditugu Donostiarra honekoak, Juan Mari Etxabek prestaturikoak. Ondoren, Tolosaldea, 10, 11, 16, 86ko denborarekin, zuk aipatu bezala, 3 eta 3, bueltako luzean ere, 3 segundo kendu dizkiete luzeko. Ondoren, 3. postuan Orio zelkatu da, 11-23, 60, eta 4. postuan Donostiarra, 11-42, 60ko denborarekin. Zalantza zera da, ez lehen 2. eta 3. sailkatuak ez dago zalantzarik, ze Zarautzek lortu du 11-17ko denbora horrekin Orioren aurretik sailkatzea, eta Donostiarraun, Tolosaldea, Zarautz eta Orio izango dire Euskadiko txapelketan arituko diren ontziak. Hori da, sorpresa pixka Zarautzek, ez? Papelan gainean etzeon kinieletan, eta oso estropada politia jokatuta, Bai, bere lanean osondo, lehen txanda horretatik gainera. Hori da, podiuma eta Euskadiko txapelketarako pase hori lortu. Berehala izango dugu azken sailkapen hori, horbitzen eri zaigu Josebak Labijo ordenagailuarekin, eta Donostiarra honek 11-10-8, 6-88 Tolosaldea 2. sailkatu da, Zarautz 3. 7-9, 11-7-7ko denbora egin markatu bai dute, eta ondoren Donostiarraun, Tolosaldea, Zarautz, Ibaika, gu Orio sartua genuen, 4. bezala, baina argi dago ordenagailuak horretarako daudela, eta baita gure realizatzaileek ere lortu dute. Ibaika, 4. postuan sailkatu da, Euskadiko txapelketan izango ditugu Ibaikakoak, aldeak laburrak izan badira ere, Hondarribiaren aurretik sailkatzearekin, lortu bai dute 4. postu hori. Esan bezala, Zarautz 3, Ibaika 4, Hondarribia 5, Orio 6, guk Euskadiko txapelketan sartzen genuen, eta ara, lehengo txandakoak nola sartu zaizkigun. 7. postuan Zumaia sailkatu da, Pasai Donibane 8, Donostiarra 9, hauek ez dute Donostiarako bidaia gustoara edo alaieki egingo, eta 10. postuan Hernani sailkatu da. Bejon Deiela, eta urrengo asteburuan, Arraun, Tolosaldea, Zarautz eta Ibaika izango ditugu lehia bizian Bermeoko uretan. Bermeoko Arraun taldeak 50 urte betetzen bai ditu, eta hori ere ospatzeko modukoa dela, iruditzen zait. Agurtzeko hastia besterik etzaigula geratzen iruditzen zait, eta
Ontze, plazer bat izan da, Bai, berdin. eta beste batean ere botako ditugu, bota beharrekoak. Ara gainera bukatu eta argitzen ari zaigu eguna. Bai, bantxe, ikusten nahi gaixagoa. Plazer bat izan da, eta zuei ikusle, entzule guztioi, agurterdi Manu Maritxalar eta lantalde osoaren izenean Gipuzkoako Federazioak babestu duen retransmisio honetatik. Agurterdi, hurrengora arte. Aio.